Basiko gera ekaineko udalbatzarra. Gero antolakuntza eta kontuen puntua hasi baino lehen bozkatuko dugu bozeramaile batzordeak hartutako adierazpen instituzionala sartzeko urgentzia. Orduan hasiko gera udalbatzarrekin eta gero bozkatuko dugu urgentzia hori. Beraz, 69. puntua aurreko bilkuretako akta onartzeko proposamena 2025ko maiatzaren 29an. Inork ez du ezer esateko, aurrera egingo dugu beraz. 70. puntua berrezartze errekurtsoa onartzeko proposamena Getxoko merkatuko obra eta zerbitzu publikoen baterako emakida kontratuaren aldaketa onartzeko eta 18. lokalaren udal helburuetako erabiltzea erabakitzeko erabakiaren aurkakoa. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa Getxoko merkatuko obren eta zerbitzu publikoaren baterako administrazio emakidako kontratuaren aldaketa onartzeko erabakiaren aurkako berraztertzeko errekurtsoa baiestea eta lokal hori udal helburuetarako erabiltzea erabakitzea. Bigarrena, indarrik gabe ustea Getxoko udalaren 2020ko martxoaren 18ko osoko bilkuran 40. erabakian gastu komunei buruz adierazitakoa. Algortako merkatuaren gondola zentrala udal sedeetarako destinoari buruzko erabakia 12., 13. eta 14. zenbakiekin adierazitako espazio postuak. Gastu komun horiek udalak hartuko ditu bere gain. Hirugarrena, berreskuratutako gunei dagokionez udalak honako gastu komun hauek bere gain hartzea. Erekina garbitzea, orokorrak erekina elektrizitatez eta urez hornitzeko gastui dagozienak, erekinaren asegurua, irisgarritasun elementuei igogailuak eta hori mantentze lanari buruzkoak, merkatuaren segurtasun gastuak. Horretutako aldaketa 2025ko otsailaren batetik aurrera izango ditu ondorioa. Laugarrena, Getxoko udalak bere gain hartu beharreko gastuen partaidentzaren ehunekoa esartzea 22,28 honelan banatuta. Gondola zentrala, adierazitako espazioak, 4,3 12. lokala, 2,2 13. lokala eta 2,3 14. lokala. Gazteleku zerbitzua, 18 zenbakierekin adierazitako espazio postua, 13,02. Eta bosgarrena ebazpen hau interesduenei eta honen sorburu direnei alegaztea, bai eta udalen esku hartze sailari eta aholkularitzak juridikoari ere. Seigarrena erabakia ondasuen eta eskubideen udal inventarian islatzea. Zazpigarrena aldaketa administrazio dokumentu batean formalizatuko da. González jauna. Egunon, traemos esta propuesta de Egunon. Berraztertzeko errekurtsoa onartzeko proposamena ekartzen dugu. 20ko akordioa aldatzen dugu eta aldi berean beste akordio bat, urtarrileko akordio bat aldatzen dugu. Eta helburua da onestea errekurtsoa. 2020an merkatuaren errekurtsoa aurkeztu zen eta guri ondo iruditu zitzaigun eta arrazoia daukate zerbitzu teknikoek jo dute ondo dagoela hori egitea eta horregatik ekartzen duguna. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai, Zulaia Andrea. Egunon, eskerrik asko. Gai honetan, soilik baiezkoa bozkada posible, are gehiago errekurtzeak zuzentzen duen aurreko egoera bidegabea nola gauzatu zen ez dugu ulertzen. Baina errekurtso honen onespenetik abiatuta hausnarketa bat egin behar dugu. Hausnarketa galdera bati erantzunez hasi beharko da. Udal merkatua nahi dugu? Gure erantzun argia da. Bai, udal merkatua nahi dugu. Eta udal merkatua nahi dugulako, udal merkatuaren inguruko hausnarketa partekatua egin behar da bertan diharduten salerosleekin. Egoera sozioekonomikoa zeharo aldatu da, eta aldaketa horien eragina pareatzen du udal merkatuak beste baldintza batzuekin batera. Udal merkatua gure izaeraren isla bat da, eta gure etorkizuneko kontsumo arduratsu eta sostengarri baten ardatza izan daiteke, eta izan behar da. Baina udal merkatuaren maldan berako egoerak ez dio erantzuten soilik gizartearen ohituren aldaketaren eraginari.
Udal merkatuaren kudeaketa sistema zaharkitua dago, ez da bat ere moldagarria, ez dio ematen merkatuari egungo egoerara egokitzeko malgitasun nahikorik. Eta borondate politikoaren kontu baten aurrean gaude naiz eta gobernu taldeak teknizismoetan galtzea gustuko izan. Egungo kudeaketa eredua EAJak duela 25 urte merkatariei ezarritako kontzesio eredu bat da. Eredu hura ingurune jakin batean garatu zen, gaur egun existitzen ez den ingurune batean hain zuzen ere. Eredu hark, Getxoko udalak bete zituen promesak ere ekarri zituen. Egia da udalak konpromiso bat hartu duela gutxi gora bera esplizituki merkatuaren egoera hobetzeko, baina oraindik ere, gaur egun, teknizismo eta erabaki ulertezinek merkatuaren kudeak eta zaintzen dute eta ustezko borondate politiko bati gaientzen zaizkio. Errekurtso horrek egoera ulertezin bidegabe eta justifika ezina zuzentzen du eta ongi etorria izan dadila, baina Getxoko udal merkatuak teknizismo zentzugabeak jasaten jarraitzen du. Zenbat denbora da eguzki panelak instalatzeko eskatu zutela? Udal merkatuak borondate politikoa, bere garapenerako erraztasunak eta bere lanaren aitorpen esplizitu eta eraginkorra behar ditu. Udal merkatuaren etorkizuna merkatariekin partekatutako hausnarketa batetik igarotzen da. Udal merkatua Algortako tokiko merkataritzaren erdigunea izan dadin, kontsumo arduratsu eta iraunkorraren garapenaren erdigunea, 0 kilometroko merkataritzaren epizentroa. Pertsonek eta pertsonentzat pentsatutako udalerri baten epizentroa. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Urkitza jauna? Bai, como se... Barkatu, Andrade jauna? Sí, gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Eskerri asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Besterik gabe, aurreko osoko bilkurean esandakoa berretsi nahi dugu. Kantxa kirol moda erosteari buruz esandako gauza bera esan nahi dugu. Kezkaz ikusten dugu merkatuaren egoera. Gaur egun udalak merkatuaren 122 du eta iaia 4 postu ditu. Desbirtuatzen ari da, aldatzen ari da zer den udal merkatua. Eta nik uste dut, beren beregi defendatu behar dela merkatuaren izaera eta balioan jarri behar dela uste dut. Eta udalaren lokalak erabili behar dira. Erdiko gondola utzi zitzaion erabiltzeari aspaldi. Relacionarse con los comerciantes. Eta beharrezkoa da merkatariekin harremanetan jartzea merkatuaren izaera berreskuratzeko eta merkatariek ez abandonatzeko eta udalak bere gain har dadin. Izan ere, begibistakoa da bide honetatik jarraituz gero merkatua udaleraikin bat besterik ez dela izango eta bulegoetarako erabili beharko dela. Eta hori ez da izan behar udalaren helburua, baina noski alde bozkatuko dugu guri dagozkigun gastuak ordaintzaren alde alegia. Mila esker. Andrea, como se ha explicado por el concejal de nuestro... Gure EAJko zinegotziak esan bezala, alde bozkatzen dugu. Begibistakoa den bezala, orekatua da erabakia baita arduratsua ere, eta administrazio errekurtsoari erantzuten dio eta merkatuaren kudeaketa publikoa betzen du horrekin, zuzenean laguntzen diogu jasangarritasunari, karga gehiago partekatuz hobeto funtzionatzeko denon onurarako, baina horrez gain, funtsezkoa den zer balioan jarriko dugu 18. lokalaren erabilera gazteleku gisa, eta erabaki honekin berresten dugu gure apustua gazten alde. Eta horrela, espazio irisgarria, erdigunekoa eta optimoa eskaintzen diegu sozializatzeko eta udal esfortzuak hobetzen dugu zerbitzua eta horrez gain merkatua indartzen du ekipamendu publiko bezala eta berriro ere, erakusten da, gobernu taldearen baitan, gobernantzen dela erantzukizunez, elkarrizketaz eta partekatutako konpromiso batekin eta elkarrizketa irekita dago etorkizunean ekintzak egiteko. Mila esker. Beraz, bozketara pasatuko gara, alde, hau batez, onartua geratzen da. Eta honez beste, 71. Puntura pasatuko gineateke, kreditu hemen ja, badaukagu. Hemen ja, larrial, urgentzia, bozkatu behar dugu. Idazkari jauna, hemen bozkatuko dugu urgentzia edo hurrengo puntuan. Hurrengo puntuan? Mozioaren aurretik, bale, ederto. Orduan 71. puntua, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea.
Batzordearen proposamena da, kreditu transferentziaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi esku ordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire, ezintzudiak ebazpenak eta diru kopuruak. Norbaitek hitza? Ez, beraz orain bai, urgentzia bozkatu behar dugu. Beraz, bozeramaileen batzordean hartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea aldeko bozkak. Aho batez onartua gelditzen da. Eta beraz, bozeramaileen batzordean 72 garren puntua bezala geratuko litzateke, eta 2025ko ekainaren 25ko bozeramaileen batzordeak hartutako adierazpen instituzionalen berri ematea. Adierazpen hori sexu askapenaren nazioarteko egunari buruzkoa da, 2025ko ekainaren 28. Adierazpen instituzionala LGTBIQA+ kolektiboaren sexu askapenaren eta rotasunaren nazioarteko eguna dela eta. Honela dio, gaur ekainaren 28an LGTBIQA+ kolektiboaren sexu askapenaren eta rotasunaren nazioarteko eguna da. Egun honetan berretzi nahi dugu pertsona guztien elkar bizitzarekin eta eskubideekin dugun konpromisoa, sexu orientazioa edo genero identitatea kontuan izan gabe. LGTBIQA+ pertsonek eskubide eta askatasun gehiago izan ditzaten egindako bidea eta lortutako aurrerapenak ospatzen ditugu. Baina gogoan dugu ere egiteko asko dagoela benetako berdintasuna egon dadin. Oso garrantzitsua da bidegabekeria sufritzen dituzten pertsona defendatzea eta honen aurka ahotsa goratzea. Pertsona guztio lagundu dezakogu gizartea bidezkoagoa, errespetuezkoagoa eta aniztasunarekin irekiagoa izan dadin. Gauza benetan alda ditzakegu bakarrik elkarrekin jarduten badugu, bai pertsona bakoitzak, bai gobernuen politikatetik. Badakigu azken urteetan gizartea aurreratu dela sexu eta genero aniztasuna onartzean. Alan izan da, pertsona, elkarte, talde eta erakunde asko lan egin dutelako kolektibo horiek ikusarazteko onartuak izan daitezen eta ideiak eta pentsatzeko moduak aldatzeko. Euskal gizarteak erakutsi du aurrera egin dezakeela, oztopoak hautsi ditzakeela eta pertsona guztiak aske bizitzeko espazioak sor ditzakeela. Gaur egun, harrotasunez esan dezakegu pertsona bakoitza beldurgabe izan eta bizi daitekeen gizarte bat eraikitzen ari garela. Aurre iritzirik eta estigmarik gabeko gizartea. Baina badakigu asko dagoela egiteko oraindik ere. LGTBIQA+ eskubideen aldeko babes keinu bakoitza, hitz bakoitza eta ikusgarritasunerako ekitaldi bakoitza urraz garrantzitsuak dira aurrera egiten jarraitzeko. Ekainaren 28a ez da bakarrik gogoratzeko eguna, jarduteko eguna ere bada. Getxoko udalak giza eskubideekin dugun konpromisoa berresten dugu. Gorroto diskurtsoen aurrean ez isilik geratzera animatzen zaituztegu. Era berean, sarearen arabera, Euskadin 2024an kolektiboko pertsonen aurkako 34 indarkeri kasu erregistratu dira guztira. Garrantzitsua da LGTBIQA+ pertsonen aurkako edozein indarkeria, diskriminazio edo bidegabekeria salatzea. Berdintasuna eta askatasuna negoziatzen ez diren eskubideak dira. Horregaitik, pertsona guztiak gonbidatzen ditugu sentsibilizatzeko jardueretan parte hartzera eta LGTBIQA+ pertsonen eskubideak defendatzera. Sexu eta genero aniztasunaren borroka euskal gizartearen hortasuna ikurra izan behar da. Era berean, udalak konpromiso hartzen du helburu hori lortzeko ekintzak areagotzen jarraitzeko eta gure udalerrian gertatutako indarkeria egoera bakoitza zabaltzeko. Azkenik, gogorazten dugu LGTBIQA+ pertsonen eskubideen aldeko borroka komunitate osoaren lana dela. Ezin dugu gorrotuak eta intolerantziak irabaz dezala baimendu. Gaur inoiz baino gehiago, gure aniztasunean elkartu behar dugu eta elkarrekin lan egin etorkizunean pertsona guztiak duintasunez, errespetuz eta askatasunez bizi ahal izan daitezen. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, aurrera egingo dugu, bai esan beharra
dago, guk bozeramaileen batzordean, aho batez, dakizuenez, prentza horrekoan agertu zen bezala, BH Bilduk beraien egoera batengatik ezin izan duzun parte hartu, baina bilatu ginen alderdi guztiak aukeran eginiela eman Bilduri nahi balin badute bozeramaile deklarazioetara edo adierazpen honetara gehitu. Orduan, ez dakite nahi duzuten edo ez, edo... Bai hori, batuko garela adierazpenera besterik gabe. Vale. Orduan, oraingoan bai, bozeramaileen adierazpena hau batez onartua geratzen da. Eta honez beste 73. puntura pasatuko ginateke. Popular Udal taldearen mozioa, informazioa eskuratzeko eskabideen eta erreklamazioen erregistroari buruzkoa. Zeinek defendatuko du, Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Jarraian, irakurriko dut. Abenduaren 9/2013 legeak, gardentasunari, informazio publikoa eskuratzeko bideari eta gobernu onari buruzkoak, esartzen duenez, gardentasunak, informazio publikoa eskuratzeko bideak eta gobernu onaren arauek izan behar dute ekintza politiko ororen funtsesko ardatz. Era berean, autonomia erkidegoek gardentasun arautzeko legeak onetsi dituzte. Euskal Autonomia erkidegoari dagokionez, Eusko Jaurlaritzak gardentasunaren legearen aurreproiektua onetsi du eta orain, Eusko Legebiltzarrean dago, ura izapidetu eta honesteko zain. Gardentasuna hobetzeko asmoz, Popular Udal taldeak proposatu du publikoa izatea, legez babestutako datu pertsonalak izan ezik eta beraz udalaren webgunean informazioa eskuratzeko eskaeren eta erreklamazioen erregistro bat txertatzea. Erregistro horretan udalari aurkezten zaizkion eskaera eta erreklamazio guztiak inskribatu eta kontsultatu ahal izango dituzte herritarrek. Horregatik guztiagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengo, Getxoko Udalak bere webgunean argitaratu ditzala informazio publikoa eskuratzeko eskabideen eta erreklamazioen erregistroa. Bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Nuestro grupo Gure taldeak beti izan du interesa sustatzeko eta hobetzeko udal gardentasuna. Horregatik hain zuzen ere, ekimen desberdinak aurkeztu ditugu helburu horretarako. Adibidez, bere garaian mozio bat aurkeztu genuen udalak egiteko eta jendaurrean jartzeko kontratazio urteko plana. Horrek, batez ere, autonomoi, ETI eta enpresei emango lieke aukera aurretiaz ezagutzeko programazioa eta udalaren kontratazio premiak. Gaur egun, urteko kontratazio plana errealitate bat da bere salbuespenak gora bera. Bestalde, proposamenak egin ditugu eta osoko bilkurak onetsi ditu, baina nola ez. Gobernu taldeak ez du ezer egin horren inguruan. Adibidez webgunean publikatzeko onartutako eta aurkeztutako mozioak edo udalbatzaren gastuak publikatzeko edo kontratatutako langileen ordainsariak ezagutzera emateko edo ez du mekanismorik ezarri hobetzeko kontratazio profileko informazioa eta horren inguruan zailtasun asko daude informazioa aurkitzeko. Norberaren informatika maila gora bera. Gaur, Popular Udal taldeak berriro ere aurkezten du proposamen bat, hobetzeko gardentasuna. Eta hau lotuta dago honakoarekin. Datu pertsonalak izan ezik, gure helburua da argitaratzea udal webgunean erregistro bat eskabideekin eta erreklamazioekin zeinetan inskribatuko diren eta herritarrek kontsultatu ahalko dituzten egindako eskabide eta erreklamazio guztiak baldin eta udalean aurkezten badira. Funtsean, erakunde autonomoetan, AQS egiten da, ohartarazpenak, kesak eta iradokizunak, guk nahi duguna da hori publikoa izatea webgunean. Noski beti ere errespetatuz datu pertsonalak. Gure proposamenarekin, helburua da egitea udalak beste kontu batzuetan egiten duena eta aurrekontu parte hartzaileekin gauza bera egiten da. Aurrekontu parte hartzaileekin, soilik 2003tik, edonork ikus ditzake proposamen guztiak. Errespetatuz beti bere pribatutasuna. Aldi berean, ikus daitezke herritarren ekarpenak getxo txukunean adibidez Negurin edo Bilamonten. Eta
Sarriko bason ere bai egin daiteke hori. Naiz eta ezin den egin udal webgunean, baizik eta zeugaz plataformaren bidez. Horregatik, mozio honekin, zer nahi dugu gure helburua da, ekarpenak ikusi alizatea, erreklamazioak eta iradokizunak, herritarrek egiten dituztenak edozein gairi buruz. Elkarte, norbanako edo saltoki batek idazki bat aurkezten duenean, guk nahi duguna da herritarrek ikusi alizatea. Begibistakoa den bezala eta esan dugun bezala, datu pertsonalak salbuespena izango dira. Erregistro horretan datu desberdinak agertuko lirateke espediente zenbakia, sarrera data, deskribapena eta motivazioa egongo balitz, nori dagoen zuzenduta edo ebazpen data. Eta uste dugu proposamen honekin eta bukatzera noa, gardentasuna betuko litzatekela eta erabilgarri izango litzatekela eta ez soilik eskatzaientzat horrela jarraipena egin halko liekete bere eskabidei, baina horrez gain erabilgarri izango litzateke gainerako herritarrentzat. Ezagutu dezaketelako zer galdetzen duten beste herritar batzuek eta udalaren erantzuna ere bai. Horregatik aurkeztu dugu mozio hau eta alde bozkatzeko eskatzen dizuegu. Mila esker. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Bai, eskerrik asko alkate andrea eta egunon guztioi. Alderdi Popularrak gaur proposatzen du mozioaren bidez sortzea erregistro bat, erregistro publiko bat, zeinean herritarrek kontsultatu ahalko dituzten informazio eskabide guztiak. Udalari zuzendutakoak, alegia. Azkar bilatu dugu Googleen, zein beste lekutan egiten den hori, eta soilik agertu zaizkigu Madrilgo datuak, zeinean antzeko erregistro bat dagoen. Madrilgo erregistro hau sortu zuen 2019ko gardentasun lege batek, eta gogorazi behar dugu une horretan Alderdi Popularrak legearen aurka bozkatu zuela Madrilgo komunitatean, eta alde atera zen oposizioak alde bozkatu zuelako, besterik gabe, baina hortaz harago, guretzat, tresna interesgarria da. Egia esan, gardentasuna hobetzera zuzendutako proposamen oro, ondo iruditzen zaigu gure udalerrietan. Horrelako proposamen guztiak iruditzen zaizkigu ondo. Hala eta guztiz ere, Alderdi Popularreko bozeramaileak proposamen batzuk egin ditu gardentasuna hobetzeko, osoko bilkuran egin direnak, eta oraindik ere martxan ez daudenak, eta horiek oinarrizkoak dira. Adibidez, erakunde agenda argitaratzea, aurkeztutako eta onetzitako mozioak argitaratzea, eta hori guztia oso oinarrizkoa da, eta horregatik uste dugu martxan egon beharko liratekeela. Horregatik, proposamen hau ondo deritzogu, baina guretzat ez da hain lehentasunezkoa beste batzuekin alderatuta. Jarraian aipatuko ditut horietako batzuk. Aitzitik, uste dugu udalaren lehentasuna izan beharko litzatekeela beste zerbait. Hala, lehentasuna ez litzateke izan behar esatea zein dokumentazio eskatzen den, baizik eta dokumentazio gehiagorako sarbidea albidetzea, eskatu beharrik gabe erregistroaren bidez. Hau da, helburu izango litzateke sarbidea hobetzea informazio publikora. Zergatik? Eskubidea dago informazioa jasotzeko, hau da, zuk dokumentazio eskatzen baduzu, eskubidea daukazu jasotzeko informazio hori, lege mugekin noski, begibistakoa da hori gora bera, administrazio izapideak luzeak direla, epei zaindu behar, epei eutsi behar zaiela, eta oztopoak daudela. Beraz, batzuetan, zaila da informazio publikoa eskuratzea. Eta ez horiek azkenengo legegintzaldian, aurreko beste legegintzaldi batzuetan asko hitz egin da parte hartzeari buruz, gardentasunari buruz, hobeto esan da, eta guk ere proposatu izan ditugu ekimen desberdinak, adibidez, argitaratzea udal langileen txostenak, argitaratzea erakunde agendak, alkatearena eta zinegotziena eta eguneratuta egotea, eta proposatu dugu parte hartzea, hobetzea, batzorde eta plenoetan. Hori parte hartzea da, bai, baina parte hartzea bada beste mekanismo bat gardentasuna hobetzeko, eta oso garrantzitsua izan ere. Laburbilduz. Hobe litzateke informazio garrantzitsua herritarren eskura egotea. Hori da guk eskatzen duguna, eta esan bezala, gardentasunarekin lotuta dago parte hartzea. Eta hemen esaneko nuke parte hartzeari buruz asko dagoela oraindik egiteke.
udalean, badaude foro edo kontseilu desberdinak zeinetan herritarrek parte hartzen duten, edo elkartek parte hartzen duten udaleko ordezkariekin, baina praktikan ez dute funtzionatzen. Plangintzako aholku batzordea daukagu, oso gutxi dakigu horren inguruan, berdintasun kontseilua aldizka biltzen da, eta Gazteria Foroari dagokionez, argitaratutako azkenengo akta 22ko otsailekoa da, badaude gazte batzuk maskararekin, eta horrez gain badago ingurumen tokiko foroa, batzordean esan den bezala. Zeinari buruz ez dugun informaziorik. Labur bilduz, proposamen hona iruditzen zaigu, baina zoritzarrez, badaude gauza asko egiteke gardentasunaren eremuan eta guretzat, beste kontu horiek sinpleagoak dira eta lehentasun handiagoa daukate. Orain martxan jartzea erregistro bat ez da egokia eta kontuan hartuta gobernu taldearen epeak, agian kaltegarri izango litzateke eta horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara mozio honetan. Beste norbaitek... Gonzalo jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. 2025ko apirilean Eusko Jaurlaritzak onartu zuen gardentasun legearen aurre proiektua eta horrela gobernu programan hartutako konpromisoa bete da. Hala eta guztiz ere, dokumentu hau gure antolamendu juridikoan sartu aurretik Eusko Legebiltzarrean egon beharko da. Beraz, gaur egun ez da nahita ez bete behar lege aurre proiektu hori. Egungo esparruari dagokionez, kontuan hartu behar dugu 2013ko gardentasun legea. Informazioa eta gobernu onerako legea da. Eta hori bete behar dugu. Eta horregatik, hain zuzen ere, horrelako tresnak sustatzeko, egungo lege esparrua kontuan hartuta eta kontuan hartuta lege aldaketa bat egongo dela, hobe da itxarotea bestela, baliteke ekimenak onartzea lege babesik gabe. Eta, hala ere, argi utzi nahiko genuke informaziorako eskubidea dutela, herritar guztiek, konstituzioak aitortzen duelako eta beste lege horrek aitortzen duelako. Eta horrek ezartzen du nola gauza daitekeen eskubide hori eta zeintzuk diren mugak. Mugak, datuen babesa, eta bat. Kontua da, eta herritar guztiek eska dezakete informazio hau. Kontua da informazio hori udalak ematen duela da. Izan ere legeak behartzen gaitu horretara zen da proposamenaren helburua. Herritarren benetako eskaera da erregistro bat edukitzea, ikusteko zenbat aurkeztu diren. Edo tresna politiko bat da oposizioko taldeak ikusteko zer galdetzen duten edo zer ez duten galdetzen auzokideek. Ez dakigu benetan beharrezkoa den eta gainera kontuan hartu behar dugu zenbat errekurtso edo baliabide bideratu beharko liratekeen horrelako sistema bat abian jartzeko kontuan hartuta gardentasun legea eta datu babesen legea eta kontuan hartuta zenbat baliabide erabili beharko liratekeen etengabe mantentzeko eguneratuta datu base hori. Informaziorako sarbidea legean dago jasota horregatik, ez dugu aurka bozkatuko, ez da alde ere. Zalantzak ditugulako eta horregatik guztiagatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Campillo Anderea. Eskerrik asko alkate Anderea, egunon danori. EAJtik guztiz bat eitzen dugu gardentasun politiketan sakontzen jarraitzeko beharragaz. Demokrazia osasuntzu, hurbil eta moderno baten oinarritako bat alako, zelan ez. Ahora bien, también creemos que es importante... Hala ere, ondo dago bereiztea gardentasun erabilgarria, ulergarria eta eraginkorra eta gain informazioa batzuetan baliorik ematen ez duena. Izan ere, horrek zarata, nahasmendua edo deskonfiantza sor dezake. Informazio publikoa eskuratzeko eskaeren eta reklamazioen erregistro oso bat argitaratzie. Eta lehen begirada bat emoten batzegun mozioari, ados egoteko igual emoten dugu, ezta? Baina errealitateak dino, informazio gehiago edukitziek ez da bela beti gardentasun handizau bat emoten. Llenar una web de documentos o listados sin contexto... Testu ingururik gabeko informazioa edukitzeak ez du hobetzen kontu ematea eta gainera ez du hurbiltzen informazioa herritarrengan. Kalitatea behar da, ez volumena, trazabilitatea behar da eta argitasuna. Helburua da sarbidea erraztea, benetan behar duten horretara eta ez zailtzea datu askorekin. Normalean inor kontsultatzen ez dituenak. Sunari buruzko 19/2013 legiek
eta ez deu behartzen lege honek mota honetako banan-banako erregistroa argitaratzie. Informazioa eskatzeko eskubidea garantizetan deu, denporak garantizetan deuz, eta bidamoduen erantzutiek be garantizetan deu. Baina ez deu behartzen herritarrak egindako galdera, kexak edo iradokizunek argitaratzie, eta aregitzi hau modu hidi baten eitzie. Tampoco lo hace el anteproyecto de ley. Horrez gain ez du hori egiten Eusko Jaurlaritzaren gardentasun legeak. Gu ados gaude proposatzen duen honekin, indartu behar da informazioaren emakida aktiboa. Eta hori egin behar da ikuspegi estatistiko batetik eta irisgarritasunetik. Batzuten herritarrak eskatzen da benen informazioa, adibidez batzutan euren lan egoerari lotute dauela, edo administrazioagaz arazoren bat dekola, edo adibidez juridikoki arazoren bat dekola. Orden, herritarrak eitzen badabin eskaera bat eta hori publiketan badugun, igual efekto disuasorio bat lortzen da. Agian herritarrak gero bilurra dekie eskatzi informazioa holan, alan, publiketan badugu, bere datuek babestute badauzen be. Beraz, dudasko sortzen dugu, holan eitzie. Pero permítame una reflexión. Baina gustatuko litzaidake hausnarketa bat egitea puntu honetan. Ezin dut alde batera utzi honako hau, gardentasunik handiena eskatzen duenak gutxienez adibidea eman beharko luke eta eredugarri jokatu beharko luke. Kasu honetan, Alderdi Popularreko ordezkariak esan bezala, horrelako eskabide desberdinak egon dira eta deiabu bat izan dut iaz, uda baino lehen, beste mozio batean eskatu zen iguten gardentasun handiagoa edukitzeko, eta gogorarazi nahiko nizueke, talde bakarra zaretela udalean bere datuak argitaratuta ez dituenak. Ez dakigu zein den zuen ogibidea, eta gainerako kideok gure informazioa eman dugu, beraz, esan bezala, eredugarri jokatu behar dugu. Beraz, iaz, etxerako lana jarri nituen, baina berriro ere errepikatuko duzu zuen fitzak utzik daude eta animatzen zaituztet, benetan argitaratzera zuen informazioa. Nola ez, argitaratzera gonbidatzen zaituztet. Kompromiso hartzen dugu gardentasunegaz, baina erabilgarri zedan bategaz. Informatuko dabena herritarrei, herritarrek konektatuko dabena, eta lege esparrure egokitute dabena. Holan be, Eusko Jaurlaritzaren gardentasun legien aurre proiektuagaz urratzak emongo duguz, eta informazio eskatuenaren publizitate aktibo indartzie bultzatuko dugu, maila estadistikoan, esan bezala. Por todo ello, y desde la Horregatik guztiagatik eta erantzukizunez, abstenituko gara mozio honetan. Jarraituko dugu parte hartzeko bideak hobetzen, bai noski, baina hori egingo dugu improvisatu gabe eta arriskuan jarri gabe herritarren funtsezko eskubideak, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, Rialekerik jauna. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, hainbat taldek esan dute behar bada, komplikatu zeagoa litzateke erregistro hau sortzea, baina hau egin dago udalaren partetik. Hau da, gu hemen ez gara esaten ari beste lan bat egiteko, bai, igualdaturen bat kendu behar da, herritarrei informatzeko datu pertsonalen inguruan, baina erregistroa bera bikain eginda dago, eta agertzen da, beraz, ezer gutxi gehiago egin behar da. Es verdad que hay una ley, la ley 9/2013. Eta legea bera orokorra da, eta instituzioak eta oroar udaletzea joan dira gardentasun aldetik gauza gehiago sartzen. Hau da, lege hori orokorra zen da gero bakoitzak egin du berea, gero badaude gauza batzuk udala berak beste askok bezala ze barne hartzen dituztenak, eta lege nazionalan agertzen ez zirenak. Beraz, ez dago arazorik lege orokorrean hau ez agertzarekin. Osa daitekelako gero beste alderdi batzuekin guk, oroar. Excepto, si exceptuamos en Getxo Kirola. Getxo Kirolaken kasua salbu, hor azken finean bai egiten delako gardentasun batekin eta bizatzen zaigulako, kesa eta iradokizunen ataletik ze arazo egon diren, herritarren partetik, zer esan duten hoien inguruan, igerilekuen kasuan, peadelpisten inguruan. Egia da balantzen moduko bat egiten dela eta informatzen zaigula. Baina udal mailan ez da hori gertatzen. Ez dikut esaten zenbat erreklamazio egoten diren adibidez garbiketa zerbitzuaren inguruan edo lorezaintza zerbitzuaren inguruan. Hori behar bada orokorragoa da guke aurkezten dugunaren aldien, baina oso interesgarria litzateke udal askok egiten dute horregatik. Pena da ez dela egiten dena den, kontutan izango dugu, saiatuko gara. Intentaremos seguir presentando
ekimenak aurkezten jarraitzen, uste dugulako positiboak izango direla guztiontzako. Besterik gabe, eskerrik asko. Beste norbaitek, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrekoak, kontra, EH Bildu, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta, honez beste, errepikatu behar dugu. Berriz, bozketara pasatuko gara, bigarren bueltan. Beraz, alde, Partido Popularra, kontra, EH Bildu, abstentzioak. Beraz, bertan bera geratzen da. Eta honez beste, 74. puntura pasatuko ginateke. Popular Udal taldearen mozioa udal aparkaleku publikoa Ormetxe kaleari buruzkoa. Andrea jauna. Sin duda la falta de... Zalantzarik gabe, aparkatzeko leku falta udalerri osoan, nabarmentzen da, bereziki udaletxaren inguruan izan ere, bertan pilatzen dira udaletxea bera, ertzaintzaren komisaldegia, epaitegi aldundia goitza eta bar. Arazorik konpontze saiatzeko udaletxaren ondoan lurpeko aparkaleku bat egiteko azterlana sartu zen aurrekontuan, eta horrek zalantzarik gabe denbora asko beharko du. Ormetxe kalearen amaieran dagoen udal lurzati bat garbitu eta bertatik belar sastraka kendu dituztela duela gutxi eta zelaigune txiki bat aurkitu dute eta uste dugu behineko aparkaleko modura erabil daitekela. Udal lurzatia da, etxe bizitza erabilerakoa eta apon garatzeko zain dago. Erabilera erabaki bitartean behin erabil daiteke aparkaleko. Alderdi Popularretik proposatzen dugu lurzati horretan behin-behineko aparkaleku bat eraikitzea inbertsio handirik gabe, trinkotxe eta materialekin modu simplean osatuta. Gure ustez 20 bat ibilgailurentzako aparkaleko izan daiteke eta udalbrigadek beraiek eraiki dezakete. Azaldutako guztiagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen aurkeztu du. Lehenengo Ormetxe kalean aipatutako zabalguna behin-behineko aparkaleku bihurtzeko beharrezko izapideak hastea eta bigarrena mozio honen berri ematea udal komunikabide guztietan. Nik uste du mozioan argi azalduta geratzen dela guztia, gu nahi dugu udal lurzati bat, kale amaieran dagoena, horretan inbertsio bat egin eta aparkaleku modura erabiltzea, auzo horretako bizilagun apurrek, erabiltzeko eta bertora datozenek baita ere, eta beraz uste dugu mesedegarria litzatekeela bertako jendearentzat. Beste norbaitek hitza, Benito jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egia esan, denbora gutxi behar izan du Alderdi Popularrak etxorentzako beste aparkaleku bat proposatzeko, kotxe sari garenean ezin da beste modu batera izan, ezta? Eta aparkaleku honekin beste bat gehiago litzateke beraien zerrenda disparatatu horretan. Akostumbratuta gaudaia da, beti eskatzen dutelako Arregunagan Hondartzan, Campa del Loron, Gobelaurre parkean, oie guztiak azpigitura handia lirateke, eta izugarrizko eragina izango lukete gure egunerokotasunean eta bizilagunenean baita ere. Gaurko proposamena sinpleagoa da, hori egia da, 20 plaza bakarri dira, eta lurzati horretan apoan aurre ikusten da etxe bizitzak eraikitzea. Baina, lurzati txikiagoa bada ere, proposamenean, baldintza berberak ageri dira, ez da? Gainerako aparkaleku proposamenen baldintza berberak, ez du inporta eraginak, ez du inporta bezilagunek uste dutenak, ez du inporta bestelako alternatibarik egoteak, eta nola ez du inporta eskaerak berak. Izan ere kasu honetan, Alderdi Popularraren mozioak eskaintzen duen irtenbidea, transitorioa da, baina batez ere esan behar dugu, transitorioa dela, existitzen ez den arazo baterako, ez dago horrenbesteko behar izanik, ez dago aparkaleku beharrik. Eta gainera, zerbitzu publiko horiek, aipatu dituzunak behintzat, bai hor daude, baina oso ondo konektatuta daude, garraio publikoz. Aiboa metro geltokitik hasi eta Ertzaintzaren komisaldegira 500 metro daude, beste 400 metro... hobeto esan da egoitzara eta igogailua daude, eta Bizkaibus geltokitik, Algotako etorbidetik udaletxera beste 100. Ahaztu zaizue esatea, ez dagoela bizikletentzako aparkalekurik, hori askotan eskatu dugu. Gainera,
kontutan izan behar dugu non egita proposatzen den, Ormetxe kalea, etxe bizitzaz beteta dago, Neguriko auzo tipikoa da, eta esan beharra dago, nahiko gaizki geratu dela, bere sasoian egindako erreformata gero. Zergatik diogu hori? Egoera txarrean geratu dela, eta oraindik zuek zer nahi duzue? Berdegune bat hartu, berdegune bakarra, eta 20 kotxerentzako aparkaleku bihurtu, gainazalean bertan. Relleno moduko bat egin da, hori diozue eta mozioan. Ez da, grabiarekin edo zerekin. Baina, zalantzari gabe guk ez dugu ikusten. Bestalde, mozioan esaten duzuenaren kontrara, Lursatia ez da deskubritu sastrakak eta sasiak kendu ostean, hau ez da aurkikuntza arkeologiko bat izan, partzela hori hortxe egonda beti, eta belarrez beteta egonda, bai, eta zuaitzekin, eta hori bai izan zen bizilagunen eskaera bat, berdegunea berreskuratzea. Berrurbanizazio desastroz horren ostean galdu zutelako. Beraz ez jarri zuen zuaizkatxo txorra horiek. Kontsolazio modura ez dute balio eta birmodelak eta hori eta gero zuaitza falta zitzaizkien. Eta orain geratzen zaien Lursati berde bakarra gainazaleko aparkaleku bihurtu nahi baduzue, hain zuzen ere bizilagunek eskatutakoaren kontra doa. Kasu honetan. Beraz, kontrako botoa emango dugu. Hala eta guztiz ere badago beste kontu bat interesgarria dena, mozioan. Alderdi Popularrak dio Lursatia udal titulartasunekoa dela. Eta gustatuko litzaidake gobernu taldeak esatea partzela hori municipala denala ez. Mozioan ez da esaten. Udal titulartasunekoa bada, zergatik kapoan proposatzen da horretxe bizitza libra egitea? Galdera ona? Eta erantzun beharko luke gobernu taldeak. Zoritzarrez, udal Lursatiak etxe bizitza libra egiteko erabiltzea ez da ezer berria. Hemendik pasatu izan dira beste orube batzuen salmentak etxe bizitza libra egiteko, baina gero apoaren aurkezpenean, esan digute ezin dela hiri lurzoruan etxe bizitza babesturik. Eskuragarri dagoen lurzoruarekin egiten den gauza bakarra saltzea baldin bada, etxe bizitza libra egiteko hori ez da babesturako izango, baina udal Lursatietan hiri inguruan gainera etxe bizitza libra egiten bada, hor bai egin ahalko litzateke etxe bizitza babestua gero gainerako hirigunetan. Zalantzari gabe, gero hitz egingo dugu aporen inguruan, baina apoa benetan liluragarria da, Ez dugu ezer espero horrengandik, baina oraindik etxe bizitzak eraikitzeko asmoa agertzen da. Beste norbaitek, Jirago Andrea. El micro. Bai. En primer lugar, lehenik eta behin, mozioan esaten bada ere, behin-behinekoa izango litzateketela eta inbertsio txikia eginda, badirudi ez dela horren simplea eta ez da horren merkea. Gainera, proposamenean bertan esaten da plaza kopurua oso mugatua izango litzatekela, mozioan bertan esaten den bezala. Beraz horrek zalantzan jartzera eramatzen gaitu aukera bera. Ea beste diru inbertitzen merezi duenain aparkaleku gutxi ateratzeko, eta gainera behin-behinekoa dira gogora dezagun Lursati hori etxe bizitzak egiteko dela eta horrela sailkatuta dagoela apoaren baitan, eta aurreikuspena da besterentzea eraikitzeko. Horrek esan nahi du egiten den inbertsio oro desagertuko litzatekela aurreikusitako hirigintza plana garatuta gero. Beraz ez zaigu logikoa edo zentzuzkoa iruditzen baliabide publikoak erabiltzea, horren ibilbide laburra izango duen zerbaitetarako, beraz kontrako bota emango dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Andrade jauna. Estoy saltando hoy, no sé lo que me pasa. No, si el equipo de gobierno no habla, no, simplemente decir a los vecinos que primero... Bueno, bizilagunei aparkaleku arazorik ez dagoela esatea realitateri, errealitatea ez islatzea da. Hau zabortegi bada, arratoia baino ez daude bertan. Eta horregatik proposatzen dugu behin-behineko aparkaleku bat,
Ikusita zeharin jarduten duen udaletxe honek, badakigu 10-15 urte izango direla aparkaluko aukendu arte. Beste adibide asko ditugu. Beraz, guk uste dugu arratoiak eta zabortegia diren toki batean hau egitea errealitate bati erantzutea dela, auzo horretan. Eta, bueno, ez baduzu babestu nahi, zuentzat okerrago. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu. Hemen botoaren esplikazioa daukagu. Solicito González jauna. explicación de voto. Antes de ir a la explicación de voto... Bueno, lehen alderdi lehen eskatu denez boto azaltzeko alderdi sozialistak bere iritziare eman izan du, ezta? Gobernu taldeko parte zarete, bera zuen iritziare bada, ezta? Diot... Bueno, dena dela. Ezezko boto eman dugu, udal gobernutik, saiatu garelako beste lurzati batzuk aztertzen, antzeko ezaugarria dituztenak, azken asteotan, eta horretarako barne kontsulta bat egin dugu azpiegitura taletik, eta esan digute, indarran dagoen apoa dela eta ezin dela hiri oruberik erabili horretarako. Eskerrik asko. Eta honez beste 75. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu taldearen mozioa Fadurako kiroldegiko udako igerilekuen egitura harin erretraktila instalatzeko azterketari buruzkoa. Bildu sola jauna, parkatu. Eskerrik asko. Arraroanik aurkestea mozio hau, ez? Bai. Fadurako kiroldegiak 40 urte baino gehiago ditu eta funtsezko udal ekipamendua da Getxoko herritarren ongizaterako eta kirol jarduerarako. Instalazio hobekuntzak eta eguneratzeak ongi etorria dira beti haien funtzionaltasuna bermatzeko eta herritarren egungo beharretara egokitzeko. Udako igerilekoak kiroldegian bertan daude eta uduen asko erabiltzen dira, baina baldintza klimatikoen mugatuta egiten dute haien erabilera, eta horrek murriztu egiten du haien funtzionaltasuna eta erakargarritasuna. Altzairuzko egitura harin zimentaziorik gabea eta zabaia eta alboko itxitura erretratiak edo esmuntagarre dituen instalatuz gero, igerilekoen erabileraldia luzatu ahal izango litzateke neguko hilabeteak barne, erabiltzaileak eguraldi txarretik babestu eta instalazioen esperientzia hobetuz. Egiturarin horrek herritarren eskaera gero eta handiagori erantzungo lioke urte osoan igerileku erabilera gaituko lukeelako. Alde batetik, igerikitan aritzen diren erabiltzaile beharrak asetuko lituzke neguan ingurune estali eta egoki batean entrenatu edo jardueraz gozatzeko aukera izango luketenak. Bestalde, gurasoi eta seme-alabi sarbidea erraztuko lieke eta horik aukera izango lukete igerilekoa familiarentzako erabiltzeko udalerrian aisialdia osasungarria eta kohesio soziala sustatuz. Hobekuntza horrek instalazioen balioa handituko luke, hainbat kolektiborako kirola eta ongizatea sustatuz. Proiektu hau interes publikokoa da, funtsezko udal ekipamendu bat optimizatzeaz gain, herritarren osasuna eta aisialdia sustatzen dituelako eta hainbat kolektiboaren beharrei erantzuten dielako, hala nola kirolai, familiei eta gazteei. Igerilekoen erabilera negura zabaltzean, kalitatezko kirola azpiegitura bat izateko aukera maximizatzen da, Getxoko gizarte garapena eta ongizate orokorrari lagunduz. Bestalde, udako igerilekoak kokatuta dauden lursaila, 10 urteko itxulera handia duen uholde arriskoko eremu gisa sailkatuta dago. Uraren Euskal Agentziaren bigarren plangintzako zikloko 2022-2027 tarteko uholde arriskoak kudeatzeko planaren arabera. Plan horrek murrizketak esartzen ditu arrisku handiko eremuten eraikitzeko, baina uholde arriskoa larregotzen ez duten interes publikoko egiturak ahalbidetzen ditu. Hala nola, uraren fluxu naturala oztopatzen ez duten zimendaturik gabekoak. Dagokigun kasuan, altzairizko egituraren erretraktil bat proposatzen dugu, arintzen neurriak izan ditzakeena.
Proposamen horrek irizpidearekin bat dator, eragin hidraulikoa minimizatzen baitu eta aplikatu beharreko araudiak betetzen baititu. Horrekin batera, azterketa tekniko bat eta uraren Euskal Agentzia onespena beharko lituzke. Kostuari egokienez, hainbat enpresak kontsultatu ostean, hasierako kalkuluek diote, fadurako kiroldegiaren neurriko igeriliko batzuetarako altzairuzko egiturarin erretraktil batek, sabaia eta alboko itxitura barne, 200.000 eta 500.000 arteko kostua izan lezakeela gutxi gora bera, tamainaren, materialaren, espezifikazio teknikoen eta urpean gera daiteken eremu baten arudiak betetzeko baldintzen arabera. Kopuru hori hasierako kalkulua da, eta azterketa baten bidez berritsi beharko da. Horrez gain, proiektuak Europako eta Eusko Jaurlaritzako laguntza jaso litzake, hala nola, kirol instalazioen transizio ekologikorako Next Generation EU funtsak eta tokiko kirol espazioak hobetzeko Eusko Jaurlaritzaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren diru laguntzak. Horrek, udalentzako finantza sama arinduko litzateke eta proiektuaren bideragarritasun ekonomikoa indartuko luke. Azken batean, egitura harin hori instalatzeak, igerilikoaren funtzionaltasuna hobetzeaz gain, ekipamendu publikoak optimizatzeko herritarren eskerari ere erantzungo lioke. Kirola, familia isialdia eta jasangarritasuna sustatuz. Gainera, lehendik dauden instalazioen bizitza erabilgarria luzatuko luke, egiturazko esku hartze handirik egin beharrik gabe. Honegatik guztiagatik, honako mozio proposamena aurkezten diogu Getxoko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak azterlan bat egin dezala fadura kiroldegiko udako igerilekuetan zimendatzerik gabeko altzerizko eta egiturariniko estalki erretatil bat instalatzeko sabaia eta alboko itxitura barne bideragarritasun teknikoari, arauen mailari eta ekonomikoari dagokienez. Azterketa kontuan izango ditu uraren, uholde arriskoa kudeatzeko planak, 10 urteko birgaitze aldia duen interes publikoko izaera duen uholde arriskoko eremu baterako dituen murrizketak. 2. Azterketa proiektuaren bideragarritasuna berresten badu, proiektua onartzeko eta gauzatzeko behar diren izapideak hastea, aurrekontu zehatuak eskatzea eta izan litezkeen finantzazio iturriak ebaluatze barne, hala nola autonomia erkidegoko programak eta Europak eskaintzen dituen diru laguntzak kontuan hartuta. Pasatuko naiz defentsara, hala ere. Nahiko azalduta geratu da mozioaren ostean, baina, gaur aurkeztutako proposamenak igerilekoaren erabilera urte osoan zabaltzeko beharrari, egun beharrari erantzuten dio. Erabiltzaileen baldintzak hobetuz eta 1990 dagoen azpiegitura bat optimizatuz. Ikusi ahal izan dugunez, indarrean dagoen araudiarekin bateragarria da, beti ere baldintza tekniko batzuk betetzen badira eta dagokion baimena lortzen bada. Hau da, izan daiteke gobernuak nahi baldin badu. Lehenik eta behin, azaldu behar da gure proposamenak, mozioan azaldu bezala, uraren Euskal Agentziaren araudiarekiko bateragarritasuna duela. Eta zehaztapenetan sartuz bagara, pizkat gehiago sartuta, baina asko sakonduz gabe, proposatutako egiturak, zuek ikusteko, estalki teleskopiko bat izan zezakeen gaur egun dagoenaren antzekoa, eta espazio ikusita gutxi gora bera, 20 metroko zabalera eta 59 metroko luzera izango luke gaur egun dagoenak gutxi gora bera izango ditu 30 metroko zabalera eta 61 metroko luzera. Hala, soluzio moldagarria da mozioan aipatu bezala eta hori ura agentzia dukan araudiaren barnean dago eta guk ez dugu ezer asmatu. Gainera, egin beharreko inbertsioa asko txikiago izan litzateke, estaritako beste igerileku berri bat eraikitzea baino, eta lehendik dagoen instalazio batetik abiatzen baigarelako. Proposamen hau, edo eredu hau, egia esan gure herrian ez da berria izan ere, 2007 urtean, igerileku olimpikoan proposatutakoaren estalki antzekoa egin zen, edo gaur proposatu dugunaren sozera antzekoa egin zen, baina kasu horretan, pisu handiagoa zeukan, eta bertan zegoen teknologiak gauza zailtzen zituen. Baina hori izan dugun eredu hori erakutsi digu, erakutsi zigun posible zela, irizpide teknikoen oinarrituta, posible zela horrelako zehozer egitea. Eta egia esan, hau egiteak
interes publikoari erantzuten dio, izan ere, estalkia jarrita, urte osoan erabiltzeko aukera emango luke mozioan azaldu bezala. Eta getxoko bizilagunen bizikalitatea gure ustez hobetuko litzateke, eta mota guztietako erabiltzaileek asko eskatzen duten igerileku estalia arintzeko aukera emango luke. Bai ikastaroen, bai saio librean eta entrenamendu federatuen programazioa zabalagoa erraztuko luke ere, eta gainera, dagoeneko existitzen den baliabide bat optimizatuko litzateke, gaur egun izan ere igerileku horiek udan bakarrik erabiltzen dira eta segun seguraldiarekin. Era berean, adineko pertsonen edo behar berezia dituztenen erabilera bultzatuko edo lagunduko duke uretako jardera suabeak edo terapeutikak eskaintza handituz eta dibertsifikatuz. Gainera, gaur egun neguan, gurasok ez dute aukera fadura joan eta seme-alebekin igerilekura sartzeko. Umeen igerilekua itxita baitagoelako, ikastara daude bertan. Askotan, gobelara joateko aukera ematen da, baina hau ere gainezka dago, bai bainoa hartzeko seme-alebekin eta bai igeri egin ahal izateko. Beraz, argi dago gaur egun, okupazio arazo handi bat daukagula eta ondorioz, irtenbide bat emanda, hau izan daitekeela irtenbideetako bat. Gure ustez mozioa justifikazio sendorik gabe baztertzeak mugatuko luke baliabide publiko bat eta beharrezko den baliabidea ukatuko lioke herriari. Eta hau onartzea berriz, lehendi dagoen azpiegitura baten aprobetxamendua maximizatuko luke eta behar dituen egokitzapenak aurrera emango lituzke. Eskerrik asko. Benito jauna. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, hasieratik esango dut ez dugula proposamena babestuko, izan ere zalantzak ditugu, eta horregatik abstenitu egingo naiz. Hala eta guztiz ere, bat gatoz eskaeraren beraren funtsarekin eta labur esanda, ondo iruditzen zaigu aukera aztertzea, baina behar bada bigarren puntua ez eguen ondo iruditzen, ez da, bideragarritasun hori eta gauzatzeko bideragarritasuna, aztertzea izan ere guk baditugu gure zalantzak, gure aurkakotasunak, proposamenaren inguruan dena dela, esan beharra dugu, eskertzeko modukoa dela, ageriko problema bat dagoenean, kasu honetan, Getxo Kirolaken espazioen saturazioa, irtenbidea proposatzea, batzutan handinaiak, baina arazoa konpontzeko egitea, behintzat balora dadila, ez da? Esan bezala, bat gatoz helburuarekin, gu ere kezkatuta gaude, ondo iruditzen zaigu Getxo Kirolaken instalazioak hobetzeko proposamenak egitea, eta are gehiago zerikusirik badu igerilekuen kontuarekin. Izan ere, igerilekuen kontua uzinkin faduratik kanpo geratu da, baina gero eta beharrezkoago ikusten dugu hoien erabilera birpentsatzea eta baita oraien edukiera birpentsatzea ere, ez da? Normalean, izan ere, igerilekuak asko erabiltzen dira, ikastaroak egoten dira, igerik eta kurrubak erabiltzen ditu, bestelako jarduerak egoten dira, eta horri guztiari gehitu behar zaio, betiko erabiltzaia joaten direla bertara erabiltzera, igeri egitera, ez da? Eta ikusten dugu, gero eta saturatuago daudela, igerilekuko kaleak, eta hori hain zuzen ere akuesetan ikusten da, ez da? Esaten dute jende gehiegi egoten dela, eta istripuak ere egon daitezkela horren ondorioz, edo, ikamikak erabiltzaileen artean, eta barret horregatik, hausnarketa sakona egin beharko genuke igerilekuen egoeraren inguruan. Hala eta guztiz ere, proposamen zehatz bat eginda, atzera bota daiteken estalki bat jartzekoa, eta ez dugu ikusten, izan ere, lehenik eta behin, estalki bat jartzen badugu igerileku horretan, galdu egingo litzateke amplitude sentsazio hori, ez da? Aire zabaleko piztina bat erabiltzen dugunean izaten dugun sentsazio hori galduko litzateke, uda sentsazio hori. Hori jada ikusten dugu igerileku handiaren erabileran, olimpikoaren erabileran. Izan ere, estuelkia jartzen badugu udaz gain, erabil daiteke urte osoan zehar, baina
zer gertatzen da? Ba, udan estalki atzera botatzen bada ere hormak geratuko dira eta igerilekua, erabilera ludikoa egitekoa denez, galduko luke zentzu hori, hormak daudelako. Gainera, proposatzen den azterlana zentratzen da bideragarritasun tekniko, normatibo eta ekonomikoan, baina nik esango nuke faltako litzatekela nolabait aztertzea zein izango den benetako aprobetxamendua. Igerik eta askerako, ikastaroetarako, ze adinetarako izango litzatekeen, eta zein eragin izango zuen horrek espazioen liberazioan, gainerako igerilekoa kontutan hartuta da, nola berrantolatuko litzateke eskaintza guztia, instalazio eta ikastaro... Bai, jarraituko dut, baina espazio guztiak dira bidezkoak arazo larriari aurre egiteko. Bai ez gaude ados gertatzen ari danakin, baina nik uste dut bere momentuak daudela esateko eta hemen osoko bilkuran gaude, udal batzarrean gaude, araudi batzu ditugu eta denak hasiko balin bagina horrela, orduan gauzak itzun zentzurik izango. Porque estamos en un pleno y porque inicio una intervención. Osoko bilkuran gaudenez eta esan behar dut, hori esan behar dudala beste zer esan aurretik. Proposamena aztertuz eta aitortuz beharrezkoa dela eta garrantzitsua dela kirol instalazioako betzea udalean, badaude gauza batzuk ezin ditugunak onartu, eta lehenik eta behin ezin da inbertsioaren kostua onartu. Mozioan gutxi gora berako zifrak ematen dira, 400.000, 500.000, gutxi gora bera. Ez dela bideoa ikusten ari, guri idazkariak idatzi dugu esaten ez dela plenoa ikusten. Teknikoki zer gerta, baina entzuten ari dira? Entzuten balin badira aurrera egingo dugu. Baina entzuten da, ¿se oye? No se ve, pero ¿se oye? Pues aurrera, Díaz Anderea, mesedez. Eskerrik asko, bueno, como decía, ¿no? Eskerrik asko, esan bezala, kalkulatu dira 400.000, 500.000 euro inguru, baina arlo teknikoak esaten du benetako inbertzioa handiagoa izango litzatekeela. Eta ez horiek hasierako kostu bezala, baizik eta mantentze bezala, horrelako egiturak mantentzea oso garestia da, eta hori ez da kontuan hartzen ari, mozioa planteratzerakoan, eta noski garrantzitsua da, eta kontuan hartu behar da, urteko gastu korrontean ditzen delako. Une honetan, gure lehentasuna izan behar da, edo hala uste dugu sozialistok, ziurtatzea, mantentzea, eta mantenduko direla gaur egungo fadurako instalazioak beti ere bermatuz bere funtzionalitatea, jasangarritasuna, epe ertain eta luzera. Eta horrek berez inbertsio garrantzitsua dakar urtero eta ekitaldiro. Horrez gain uste dugu, berdin garrantzitsua dela epe luzerako begirada edukitzea egitura hauen mantentzeari dagokionez. Eta apoaren egintza garapenaren baitan, aurre ikusten da, instalazio berriak sortzea kirolaren eremuan, batez ere Andramarin. Eta ez dira berehalako jarduketak, baina helburua da planifikatzea modu ordenatuan, zein izango den udalerriaren hazkundea, baita kirol instalazioei dagokienez. Kontuan hartuta aurre ikusita dagoela, auzoa hasiko dela, etxe bizitzaren hazkundea kontuan hartuta. Eta horrez gain, fadurako jarduketak planifikatuta daude, zinkin faduraren baitan, eta dakizuen bezala, eta kontuan hartuta instalazioak zaharrak direla, eta inbertsioak behar dituztela, udalak egiten dituenak, noski, getxo kirolaken bidez, eta handiak direnak, eta hobetuko direnak, egiten den bezala, instalazioak hobetuko dira, plangintza eta ekitaldi desberdinen banaketa kontuan hartuta, erraza da instalazioen hobekuntza hitz egitea, baina noski, kudeaketa konplexuagoa da, eta esatea biratzen den dirua, mugatuta dagoela, hori esan beharra dago, eta muga da jasangarritasuna, beti ere kontuan hartuta aurrekontu osoa eta gainerako premiak hase behar direnak, noski. Eta nola ez, esan dezakegu, denok dakigulako, egiten diren inbertsioak handiak direla urtero. Horregatik guztiagatik, uste dugu, bai kostuen magnitudeagatik, eta mantentzeagatik eta ekintzagatik, ez dela bideragarria, ez talentasunezkoak ere eta gainera arriskuan jarriko lituzkela, baliabideak beste eremu batzuetara bideratu behar direnak, eta eremu honetan bideratu behar direnak naiz eta modu antolatuagoan. Horregatik ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, Torriarik Erika jauna.
Muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi berriro ere. EH Bilduk mozio bat aurkezten du, zeinean eskatzen den azterlan bat egiteko instalatzeko egitura bat fadurako igerilekuetan estalki gisa. Eta ez dugu ukatuko mozioaren helburua dela instalazioak hobetzea gure udalerrian, baina badago kontu bat zeinetan ez gauden ados EH Bilduk adierazitakoaren aldera. EH Bilduk partzialki justifikatzen du mozioa esanez herritarrek eskatzen dutela, eta gero eta gehiago eskatzen dutela esaten dute jakitun gara, gure kirol instalazioetako hobekuntzak eskari handi bat direla gure herritarren artean, hori badakigu prozesu parte hartzaileetan hala adierazi dutelako. Hala ere ez dugu ikusten fadurako igerilekuak estaltzea lehentasun bat denik, badago eskaera bat, padel pistak eta tenis pistak estaltzeko eta estalitako instalazio bat egiteko patinatzeko adibidez edo hokeira jokatzeko besteak beste, baina ez da ezer proposatzen igerilekurako. Izan ere, hori ez da akueseetan aipatzen. EH Bilduren ideia, baikorra izan daiteke, fadurako kirol instalazioak hobetzeko, baina hori gora bera, igerilekuei dagokienez, lehentasun handiagoa dauka instalatzeak igerileku bat Andramarin, kiroldegiaren ondoan hain zuzen ere, izan ere Andramariko erabiltzaileak izango litzateke nagusiak, eta hori onuragarri izango litzateke haientzat, izan ere igerileku bat izango lukete hurbilago. Desplazamenduak aurreztuko lituzkete, gutxiago erabiliko lukete autoa naiz eta ez duzuen sinesten mundu guztiak ez duelako bizikleta erabiltzen fadurara joateko, naiz eta ez sinestu, naiz eta nik hain zuzen ere txirrindula erabiltzen dudan joateko. Eta bestalde, Andramariko igerileku horrek ustuko luke fadurakoa udan. Espazio libera dago instalatzeko igerilekua, 40 milioi euro baino gehiago daude soberakinean, eta gainera, auzokide asko izango lirateke erabiltzaile nagusiak igerileku horretan, horregatik abstenituko gara puntu honetan. Ez dugu aurrekaritzat ezarri nahi, baina behingoz EH Bilduk ideia bat proposatzen du disparate bat ez dena, eta ikus dezakegu noski apur bat logikoa dela eta arrazoizkoa dela eta landuta dagoela, eta azterlan bat eskatzea estalkia egiteko ez dago gaizki, baina kirol instalazioei dagokienez eta igerilekuei dagokienez gure ustez beste lehentasun batzuk egon beharko lirateke. Eskerrik asko, besterik ez. Eskerrik asko. González jauna. Egunon berriro. EAJ-tik ados gaude, interes horrekin. Gure interesa da kirol instalazioak hobetzea udal mailan, eta ados gaude bere erabilera zabaltzearekin klimatologia gora behera. Horrez gain, kontuan hartzen dugu esfortzua egin dela herritarren eskaerei erantzuteko, aisialdi osasungarria sustatzeko eta gizarte kohesioa sustatzeko ariketa fisikoaren eta kirolaren bitartez. EH Bilduk aurkeztutako mozioak definizio tekniko nahiko zehatza dauka gure egoerarako. EH Bilduk aurkeztu delako. Eta nire ustez nahiko zehazgabea da. Proposatutako egitura aztertutakoaren arabera, getxo kirolaken, nik teknikariekin lan egin dut horretarako, 60 bider 25 egitura bat da, espazioak errespetatu behar direlako, askatasunez mugitzeko, ebakuazioa albidetzeko noski, eta proposamen hau ez da bideragarria zimendurik gabe, eta mozioak estalki arina proposatzen du, baina hori ez da bateragarria araudiarekin eta segurtasunarekin. Horrelako instalazioak meteorologiaren menpe daude, eta horregatik zimendatu behar dira ITA, kode teknikoa betetzeko eta egiturazko segurtasuna bermatzeko. Hori gabe arrisku bat izango litzateke erabiltzaileentzat eta egiturarentzat berarentzat. Beraz, benetako kostua asko handiagoa izango litzateke. 400.000 eta 500.000 euro bitarteko tartea oso handia da. Eta estalkiaren balio azkenean 1.000.000 eurokoa izango litzateke, gehi beste 300.000 klimatizatzeko. Beharrezkoa dena benetan erabili nahi bada neguan zehar. Guztira, inbertsioa 1.700.000 eurokoa izango litzateke, eta gainera ezin dugu ahaztu badaudela beste kontu garrantzitsuago batzuk. Sozialisten bozeramaileak aipatu dituenak jada mantentzea, energia jasangarritasuna eta erabilgarritasuna oso garrantzitsuak dira. 2001-tik hobetu dira, baina oraindik ere ez dira hermetikoak eta retraktilak direnez,
hobe daitezke. Eta kokapena, esan bezala mozioan, mugatuta dago, uholde arriskua dagoelako. Hala, udako igerilekuak uholde arriskua dagoen lekuan daude, 10 urteko epearekin, eta posible den arren uholde arriskua dagoen lekuetan eraikitzea, interes publikoa dagoenean, hori zehaztu behar da. Exigentziak oso zorrotzak dira, eta zimendatzeko eskatzen duen edozein jartuketa aztertu behar da, eta baliteke baimenik ez jasotzea, edo arintzeko neurriak esarri behar izatea, oso konplexuak direnak eta kostua handituko luketenak. Badaude beste agertoki batzuk, ura handitzeko, eta beste aukera batzuk izan daitezke bideragarriagoak juridikoki. Zenbat eta gehiago aldendu ibilgutik, orain 10 metroa gaude, eta horrela errazagoa izango litzateke baimenak lortzea. Laugarrenik, esan duia da sozialisten bozeramaileak, gaur egun ez da aurrekontu lehentasun bat guretzat. Hala eta guztiz ere, ulertzen dugu interes hori zilegi dela. Baina horrelako inbertsio bat aztertu behar da errentagarritasun sozialeko irizpideekin eta aukera irizpideekin. Gaur egun badaude beste premia batzuk, hori ere esan du Alderdi Popularren bozeramaileak, horregatik nik errepikatzen dut azkena naizelako, badaude beste premia batzuk kiroletan gizarte mailetan baliabideak behar dituztenak eta gainera horrelako erabakiak aztertu beharko lirateke plangintza zabalago baten baitan eta gainera herritarrek parte hartu beharko lukete. Horregatik guztiagatik mozioaren aurka bozkatuko dugu. Uste dugu planteatutako moduan ez dela bideragarria, ez teknikoki, ez ekonomikoki, eta gainera ez da lehentasunezkoa. Eta hortaz ez dago estrategikoki justifikatuta gaur egun. Gure helburua da fadura hobetzea eta kirol instalazio guztiak hobetzea getxo kirolaken baitan, erantzukizunez eta herritarren parte hartzearekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Bildosola jauna. Bai, saiatuko naiz deni erantzuten. Orain justo Álvaro bukatu du, bueno, PNV-ko bozeramaileak bukatu du esaten que no es viable ni técnica ni económicamente. Hay tantas cosas que no son viables ni técnica ni económicamente que hacéis en este municipio que, bueno, no me parece una razón suficiente. Yo he pedido razones con peso porque en la explicación del portavoz del PNV sí que se ha dicho que habría alguna posibilidad de hacer este tipo de obra. De hecho, si vamos a la ley, se puede hacer y, de hecho, tenemos un precedente que es se quiso cubrir la piscina de 50 y se hizo. Y la cimentación, se ha hablado de cimentación, nosotros hemos mandado justo, hemos estado en contacto, que podéis preguntarlo, con la empresa que hizo la obra que se hizo en el Polideportivo Municipal de Fadura. Y es esa empresa la que nos ha dado los datos. Puedo estar lejos de los datos, dicho que el mantenimiento sería costosísimo. Punto número 1, el mantenimiento de un nuevo polideportivo sería mucho mayor. Entonces, esto trae económicamente una viabilidad mucho más posible de hacer un nuevo polideportivo. Y encima es un problema que a día de hoy es real. Lo que pasa aquí es que no se quiere hacer, no pasa nada, no se quiere hacer, pero creo que es necesario y creo que habría que darle una vuelta. Luego, el tema del espacio que cubriría también la propuesta, aunque Álvaro ha corregido unos 15 metros más, se ha llevado, o sea, quiere hacer una cubierta igual que la que tenemos a día de hoy, el equipo técnico quiere hacer lo mismo, pero en ese lado, por lo que he visto por las mediciones que has dicho, cubriría la piscina de bebés, algo tan reclamado en invierno que podría darse ese uso. Y luego hablamos del coste del mantenimiento. Me llama mucho la atención hablar del coste de mantenimiento de nada en Getxo Kirolak, cuando ir a día de hoy a Getxo Kirolak es un constante encontronazo con cosas, muchas cosas, ya sea en el Deportivo de Gobela o en el Deportivo de Fadura, que carecen de mantenimiento. Y sin ir más lejos, carece de mantenimiento y cada verano hay un problema y muchas veces se abre más tarde o no. La piscina, la cubierta retráctil de la piscina de 50, es una cubierta que se hizo en 2007, que igual... ¿2000? 2007 es cuando se abrió para la... Vale, pues 2001, más a mi favor, gracias Álvaro. 24 años han pasado, yo creo que la tecnología ha cambiado y se puede hacer algo, pero decir que el mantenimiento sería costoso cuando prácticamente no se hace, pues no me parece una razón suficiente. Pero bueno, volveremos con alguna otra propuesta. No sé, un globo quizás se pueda hacer. Yo en el año 98 estuve nadando en una piscina en Gasteiz que tenía un globo, por ejemplo. Opciones hay, luego es voluntad lo que hace falta aquí. Bien. Eskerrik asko, beste norbaitek bozketara pasatuko gara. González jauna.
que resulta curioso porque nosotros también hemos contactado a la misma empresa entonces y la empresa a nosotros nos ha dicho que no es viable sin cimentación porque la estructura actual tiene cimentación. Entonces, la cimentación, evidentemente, son de esas cosas que no se ven pero que cuestan un dineral. Hay una parte de la moción que no he comentado en mi primera intervención porque no está directamente relacionada con la piscina, pero sí con la coherencia de H. Bildu en relación con su política de ampliación de las instalaciones deportivas. Justifica la cubrición de las piscinas medianas y pequeñas, o en este caso solo la mediana, igual me había equivocado yo al leerla, ubicadas en la zona de flujo preferente del río Gobela y de indudable valor medioambiental, por su interés público. Y, en cambio, lleva más de 6 meses haciéndose portavoz de un informe de un técnico de Patrimonio Natural del Gobierno vasco que confunde planificación con ejecución y que duda del evidente interés público que supone disponer de espacios para la ampliación de las instalaciones de Getxo Kirola en Fadura en la ladera próxima a los campos de Bolumen y 2, respetando todas las limitaciones y obligaciones que imponen los planes territoriales sectoriales. Esta ampliación es la que nos permitiría generar 2 nuevos espacios deportivos del tamaño de 2 campos de fútbol. No quiero que se equivoque, una cosa es el tamaño de 2 campos de fútbol, otras son 2 campos de fútbol, ¿vale? Permitiendo desplazar las piscinas pequeña y mediana a la ubicación actual de Bolúe 3 y ampliando la zona de playa y verde, donde en este momento están las piscinas, mediana y pequeña, y que hoy proponen cubrir de forma ligera y peligrosa. Y al parecer esta reordenación y generación de nuevos espacios deportivos no es lo suficientemente importante para calificarla de interés público y apoyarla. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, EH Bildukoak, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Beraz, 70. Parkatu? Bueno, bitartean, nik uste dute irakurtzen joan gehinkela mozioak irakurri daitezke, ze horiek eta itxo egiten dugu defentsak egiteko. Zerek irakurketa, ez dugu, etenaldia egingo. Irakurri egingo ditugu mozioak, ze horiek espedientean daude eta irakurketa bat da, eta gero bai defentsarako prest daudenean jarriko ditugu, baina beste irakurketa bat da. Bale? Orduan... Parkatu? Baina itzulketa eginda dago. Osea, espedientean dago. Irakurketa bat da, orduan... Espedientean dago itzulpen guztia, bai? Gero defentsara pasatzen zarie,
Desde cabina de interpretación confirmamos que nos llega el audio. Desde cabina de interpretación confirmamos que nos llega el audio. Por favor, confirmen si llega el nuestro. Bagaude? Hasiera emango diogu irakurketari. Procedemos a la lectura. Venga. Bildu taldean. Moción del Grupo Municipal EH Bildu sobre analizar la contaminación que generan los cruceros en Getxo. Getxoan sortzen duten kutsadura aztertzeari buruzkoa. Sí, muy buenos días. En 2006, cuando se inauguró el embarcadero de cruceros, llegaron 16.000 visitantes a Getxo. En aquellos primeros años llegaban una media de 20 cruceros al año a nuestro municipio. Sin embargo, con la apertura de la nueva terminal, estos datos se dispararon hasta alcanzar los 86.000 viajeros y viajeras en 2016. En 2022 llegaron 78 cruceros con más de 100.000 pasajeros, pasajeras, y en 2024 fueron 88 con más de 137.000 pasajeros, pasajeras. Este año, superando el récord histórico, se esperan más de 90 cruceros, un 35% más que el año pasado, y el pasado lunes 3 cruceros llegaron al muelle de Getxo con más de 7.000 turistas. El Ayuntamiento de Getxo, la Diputación Foral de Vizcaya y representantes del Gobierno vasco se muestran optimistas por el impacto económico que generan los cruceros en Euskadi. Sin embargo, cabe dudar de que este tipo de turismo suponga o no una aportación significativa a la economía real y a los pequeños comercios de nuestro país y de qué tipo de modelo turístico se está impulsando así. El llamado turismo express, que pasa por los lugares sin conocerlos ni adentrarse en su cultura. En lo que respecta al medio ambiente, los datos muestran claramente que los cruceros son el medio de transporte más contaminante y, tal y como ha denunciado la asociación Transport and Environment, los cruceros contaminan tanto como todos los coches de toda Europa. Los cruceros que vendrán a Getxo este año contaminarán más de 245.000 coches a lo largo de su trayecto. Un crucero emite el doble de CO2 que un avión por pasajero y contamina lo equivalente a más de 100.000 coches. Y todo esto está ocurriendo mientras limitamos el tránsito de coches contaminantes en nuestras ciudades a través de las zonas de bajas emisiones. Se están tomando medidas para regular y limitar el movimiento de cruceros en ciudades europeas como Barcelona, Palma de Mallorca, Venecia, Oporto, etc. Es cierto que la situación en el puerto de Getxo todavía no es equiparable a la de estas ciudades, pero los datos de este año demuestran que vamos en esa dirección y que antes de que sea tarde hay que tomar medidas. Medir los efectos, regularlos y establecer límites. Considerando todo lo anterior, el Pleno del Ayuntamiento de Getxo acuerda lo siguiente. 1. El Ayuntamiento de Getxo solicitará al Gobierno del Estado que inicie un estudio ambiental sobre las emisiones y contaminación ambiental que generan los cruceros, con objeto de analizar la repercusión que tiene tanto en la costa como en la salud de la ciudadanía de Getxo. 2. El Ayuntamiento de Getxo realizará un estudio acerca del impacto social turístico que generan los cruceros en el municipio. 3. El Ayuntamiento de Getxo solicitará tanto a la Autoridad Portuaria de Bilbao como al Gobierno vasco que limite la cantidad de cruceros. ¿Pasa la defensa? Sí, así es. La pregunta es la siguiente. ¿De verdad queremos que Getxo se convierta en principal puerto de cruceros? Todo ello mientras en varias ciudades europeas están poniendo estrictas fronteras y en Getxo estamos en la contraria dirección. En lugar de
poner límites lo estamos fomentando. Como se ha dicho en la moción, la semana pasada 3 cruceros trajeron 7.000 turistas a Getxo, el mismo día. Y este año se prevé que lleguen más de 90 cruceros a Getxo. Eso significa que Getxo va a tener el mayor tráfico de la historia de cruceros. Y ante esta situación, en nuestra opinión, no podemos quedarnos de brazos cruzados. Como se ha dicho, desde el punto de vista medioambiental, los datos son muy preocupantes. Y no solo hablamos de emisiones de CO2, no solo hablamos de una contaminación de más de 100.000 coches, sino que también esos cruceros utilizan el combustible más contaminante y eso es algo que no podemos dejar a un lado. Y además, lo dicho, y algo que hay que tener en cuenta y que recientemente, afortunadamente, ha generado debate. ¿Cuál es el modelo turístico que queremos? ¿Cuál es el modelo turístico que queremos promover? ¿Cuál es el modelo turístico de las personas que vienen en crucero? ¿Qué riqueza traen y qué riqueza no traen? Porque eso es algo que nadie mide. Vienen muchos cruceros, algunos se ponen medallas y no sabemos por qué exactamente, pero luego, ¿qué es realmente lo que está ocurriendo? Como se ha dicho, las personas visitantes no se adentran en la cultura, no conocen el pueblo, no conocen el municipio, se hacen selfies y fotos, lo hacen rápidamente, se hacen una rápida colección de fotos. Y no solo que los cruceros contaminan, sino que van a un autobús para visitar La Rioja. Gure herriko metro geltoki batzuk gainezka jartzeko. Orduan, nahi dugu hau benetan, osea, hau da sustatu nahi dugun turismo egoera, turismo masiboa, kutsakorra eta erabat espresa, inolako aberastasunik ez dakarrena, inolako ikuspuntutik ezin da ikusi, hauek aberastasuna dakartzatela. Eta jakin badakigu, aipatu dugula Bartzelona, Venezia edo Porto edo Palmako ereduak, eta jakin badakigu Getxo ez dagoela eredu horretan, ez dagoela pauso horietan, eta itzaki hau eman diguzue behin baino gehiagotan, jakin dakizuelako mozio hau ez dela lehen aldiz aurkezten duguna. Pero claro, es que vamos un poco tarde. Baina berandu gabiltza. Lehen egunean, begiratu nuen pisu turistikoekin alarmista ditzen zen egotela eta burugogorra den errealitateak tristuras arrazoia eman digu. Eta egiten dugun guztia berandu dator. Ez duguna dai, gurutzontxiekin gauza bera gertatzea. Orain ez dugu arazorik Bartzelonan bezala begibistakoa da hori, noski, baina norabide berean goaz. Bartzelonaren norabide berean alegia. Gurutzontxi bat gehiago etortzen denetik, agintaritzak txalo egiten du, beste gurutzontxi bat datorrenean, 6.000 pertsona bapatean heltzen dira, 6.000 pertsona Getxon, egun bakar batean, biztanleriaren 10% eta El Correorentzat albiste ona da. Ez, haizu, hori ez da albiste ona, ez da ona nola etorri diren, ez da ona zenbat kutsatu duten, zenbat kutsatzen duten hemen, zenbat kontsumituko duten, eta nola kontsumitzen duten, eta nola kolapsatzen dituzten zerbitzuak, edo beste udalerri batzuetakoa kontsumitzen eta kolapsatzen dituztenean. Izan ere, balantzea egiten badugu, eta guk hori eskatzen dugu, azterlan bat egiteko, balantze bat egiten badugu, eta aztertzen badugu zein aberastasun ekartzen duten, eta zein eragozpen, eta kutsadura eragiten dituzten, ziurazki balantzea negatiboa izango da, eta inori esaio bururatuko negatiboa den balantze horren aurrean esatea, ona dela, apustu egitea horren alde, kontuan hartuta ez dela ona inorentzat. Batzuetan ondo dago ikustea zer gertatzen den beste leku batzuetan eta ez joatea norabide berean, baizik eta norabide aldatzea. Horregatik, proposatzen dugu Getxoko udalak ministerioari eskatzea, garraio ministerioari azterlan bat egiteko kutsaduraren inguruan, gurutzaontzien kutsaduraren inguruan, Bilboko portuan, hain zuzen ere, Getxon eta aztertzeko nola eragiten dion getxostarren osasunari, baina nahiko genuke jakitea zein den eragin sozioekonomikoa eta soziala, eta jakitea zein eragin duen udal zerbitzuengan eta beste udalerri batzuetako zerbitzuengan, bai Euskal Herrian, bai Bizkaian. Hori da proposamena, besterik gabe. Nahikoa da ikustea monstro horiek jakiteko onak ez direla. Beste norbaitek, Benito jauna.
Sí, gracias, señora alcaldesa. Bai, eskerrik asko alkate andrea. El pasado 15 de junio se dio Ekainaren 15ean irudi bat eman zen, nire ustez ondo azaltzen duena, zer hitz egiten ari garen gaur puntu honetan. 15 batean, milaka pertsona atera ziren manifestaldi batera, turismoaren masifikazioaren aurka, ekainaren 15ean bertan, Getxora heldu ziren 7.000 pertsona, egun berean, 3 gurutzontzitik atera ziren 7.000 pertsona hori. Zoritxarrez, irudi hori ez da behin bakarrik gertatzen, gero eta gehiago errepikatzen da irudi hori, eta gero eta gehiago errepikatuko da etorkizunean. Izan ere, eta ondo azaldu den bezala, eta datuek erakusten duten bezala, gurutzaontzien kopurua, eta gurutzaontziko pasaiari bidaiarien kopurua, urtero areagotzen ari da. Eta, hori ez da gertatzen berez, deriba turistiko honetan, udalak beste batzuekin batera, bidea errazten du jate handientzat, itsasontzi handientzat, eta mega gurutzonzientzat. Izan ere, ikusi ditugu kontraesanak. Izan ere, gurutzaontzietako bidaiariei arreta emateko denbora gutxi behar izan da autobusak jartzeko haientzat Getxoko erdigunera joan daitezen. Uste du gainera doan joaten direla. Aldiz, Getxo buserako oraindik ere prozesua abian dago martxan jartzeko. Beraz, hor, argi eta garbi ikusten dira zeintzuk diren kontraesanak. Argi geratzen da zer den gurutzaontziei arreta ematea edo beste batzuei arreta ematea. Galdera hauxe da hazkundearen aurrean, eta behin baino gehiagotan egin dugu hori, plenoan eta batzordetan. Noiz arte? Edo noraino? Hobeto esan da. Eta zein da gurutzaontzien muga? Zein da guretzat bideragarritasunaren muga gure udalerriarentzat edo Euskadirentzat oro har? Ez dago erakunderik, inplikatutako erakunderik, eredu ekonomiko honetan, erantzuten duenik. Inork ez du esaten zein den muga. Inork ez du esaten zein den muga edo lortu beharreko zifra muga gisa gehiago esasteko eta guretzat, bai, garrantzitsua da. Garrantzitsua da jakitea zein den gurutzaontzien terminalaren eragina gure udalerrian, bai ingurumenari dagokionez, bai gizarte terminoei dagokienez. Eta itzuliz orain emandako adibidera, 3 gurutzaontzi heltzea egun bakar batean 7.000 bidaiarirekin harrigarria da. 7.000 pertsona heltzea 3 itsasontzi desberdinetan, EH Bildutik esan den bezala, ez da kalte bera, hau da, eragina dauka eta ondorioak ditu, eta hori lotuta dago espazioen saturazioarekin, eta gainera lotuta dago airearen kalitatearekin, lotuta dago hori uraren kalitatearekin, gure portuko uraren kalitatearekin, eta noski gure hondartzetako kalitatearekin, horren bestez. Eta noski, eragina ere badauka gauza orokorrago batean, udalerriaren turistifikazioan, eta hori noski arrisku bat da, eta horretan gaudeia da, eta turistifikazioa sari naizenean, zertaz ari naiz. Ez dut zoik esan nahi kaleak beteta daudela, ez hori ze, hori ere bai, baina prekarizatzen da enplegua, gure udalerriko sektore ekonomikoak gero eta gehiago bideratuko direlako, sektore ekonomiko turistiko horretara zuek sustatzen duzuelako, batez ere, sustatzen duzuelako, eta horrez gain, kontuan hartu behar da, ostatu larria jotzen dena, zenbat eta gehiago turistifikatu udalerriak, handiagoa eragina da, etxe bizitzen merkatuan, ikusten ari garen bezala, eta gero aztertuko dugun bezala hurrengo mozioan. Nik uste du garrantzitsua dela datu horiek ezagutzea, eta egokia da proposatzen den azterlana egitea. Eta gobernu taldetik txalotzen ari da fenomeno hau kritikoki. Naiz eta badakiten eragin negatiboa duela beste hiri batzuetan, berdin sustatu zutenak duela urte batzuk, baina zoritxarrez beti ematen dira aitzakia berberak, azterlan hau ukatzeko guk, mozioaren alde egingo dugu eta esan bezala, beste hiri batzuetan lan egiten ari da turismoa mugatzeko eta Getxon, zer egiten ari gara? Getxon alfombra gorria jarri diogu. Ez dugu turismo masibo gehiagorik behar. Ez dugu kolapsora bideratutako eredu ekonomikorik behar. Getxo, gero eta berdintasun gutxiagorekin eraikiko duena, eta batez ere eredu bat, zeina, porrotera bideratuta dagoen, ikusten ari garen bezala beste hiri batzuetan. Nik uste dut, mugatu behar dela fenomeno hau, berandu izan aurretik, eta beste hiri batzuk dauden egoerara heldu aurretik, eskerrik asko.
Eskerrik asko. González jauna. Señor González. A ver, desde el Grupo Socialista no vamos a apoyar la moción. Talde sozialistatik ez dugu babestuko, EH Bilduk eskatutako mozio hau babestuko, eta ez dugu azterlaneren eskaera babestuko, hainbat arrazoirengandik lehenik eta behin getxo, ez da Euskadin gurutzontzientzako lehentasunezko jomuga bat. Turista guztien zati txiki bat errepresentatzen dute Euskadiren kasuan, 3% edo gutxiago, eta mundu mailako itsastrafikoaren kontaminazioaren 2% baino ez da. Estatuko gobernuari eskatzea azterlan espezifiko bat egiteko getxorentzako bakarrik eta ez abra osorako eta bakarrik gurutzontzien trafikorako desproportzionatua da eta ez da errealista. Gainera, ingurumen eragina neurtzeaz ari garenean jada regulatuta dagoen zerbait eta ari gara legezko estandarretan praktikatzen dena. Bigarrenik, estatuko portu agintaritzak egin behar du hori eta aspektu ambientalak eta emisioen kontrola gobernu zentralaren eskumenekoak dira. Eta badauden araudiak eta protokoloa jarraipena egitako. Azterlan esklusiboa planteatzeak etxorentzat da lana bikoiztea, esfortzua bikoiztea, eta hori da definituta eta martxan dago. Hirugarren arrazoia. Euskadiren eredu turistikoa jasangarria eta planifikatua da. Eta turismo saileko estrategia, Eusko Jaurlaritzatik eta gu gure aldetik horretan lanean ari gara, turismo dibertsifikatuaren aldekoa da. Erantzulea. Balio ematen diona tokiko ekonomiari eta enpleguari. Gurutzontzien kasuan, hauek ez dira lehentasuna eredu horren baitan, eta hain zuzen ere Euskadi mailan ez dugu baliabideri bideratzen hoien promoziorik. Ez dago inongo alfombra gorreri Benito jauna eta berriro diot 3% bakarrik. Turisten 3% bakarrik heltzen da gurutzontzietan. Lau, mozio hau desproportzionatua da eta ez du udalerriaren benetako helburuetan laguntzen. Bukatzeko, gurutzontzietako turismo hau ez da gure eredua, baina kezkatzen gaitu hau bezalako ekimenek kezka bat sortzea, ez da torrelako bat getxoren errealitatearekin, hau ez da Bartzelona EH Bilduko bozeramaileak esan bezala. Hau bezalako itsasontziak turisten 15% dira, baina uste dugu esfortzuak zentratu behar ditugula benetan herritarren bizikalitatea hobetzen duten esfortzuetan. Jasangarritasuna bultzatzen duten garraio bideak, turismoaren estabilizazio eta bar gainera, turismoaren kode etikoan lanean ari gara, eta horrela errotuko dugu gure gizartean turismo errespetatsua, erantzulea eta jasangarria. Bertako tokiko bizilagunak ere aintzat hartzen dituena, beraz guk uste dugu EH Bildu planteatutako mozio hau ez dela beharrezkoa. Getxoren eta Euskadiren kasuan badaukagu turismo eredu jasangarria. Gurutzontzien menpe ez dagoena, eta badaude tresna eta eskumenak horretarako, eragina monitorizatzeko eta horregatik kontrako botoa emango dugu eta lanean jarraituko dugu turismo orekatu eta abegikorra izateko herritarren beraien mesedetan eta helburuak distortsionatu gabe. Beste norbaitek? Erortza jauna. Egunon, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, gai hau askotan agertu izan da, ez da? Gurutzontzien kontua landu izan dugu eta badirudi marmokaren eguna bezala segertatzen dela. Berriro ere mendator, bueno, berriro gurutzontzien inguruan aritu behar. Beste behin eta Alderdi Sozialistaren bozeramaileak esan bezala gogoratu behar dugu portuagintaritzaren eskumena sustapen ministerioarena dela. Ingurumen politika ez da gure eskumenekoa. Espainiako gobernuarena da. Zuek errepresentazio nahikoa daukazu egungo gobernuarekin, unez da hitz egiteko gainera sostengatzen duzu fideltasun osoz, beraz, ingurumen azterlan hau berari eskatu. Uste dugu zuek zaretela eragileriko berena egungo gobernuari eskatzeko ingurumen azterlanak edo nahi duzuena. Kasu honetan ingurumenaren arira aurkeztu duzu hau. Eta ez dakinik herritarren kezka nagusia hau den. Etxe bizitzaren kontua behar badak kezkagarriagoa da beraientzat. Baina tira, hori zuen ardura da eta ez gurea. Besterik gabe, uste dugu ez duela zentzu askorik udaloni egitea eskaera hori, ez garelako eskudunak gure kostaldetan,
Eta, aduratuen administrazioei horrek, babesten dituzen hoiei eskatu. Gogorazten dizuet gero eta gurutzantzi gehiago hartzen dituztela neurriak kutsadura murrizteko. Urrondakinak ustea esate baterako, hori araututa eta fiskalizatuta dago. Interesatuta zaudeten ez gai honetan behar bada, obariak eskaini aldizkiezue, neurri hauek aplikatzen dituzten gurutzontziei, baina hemen badago zerbait harritzen hauena. Getxoko gurutzontzi sari zarete, baina 1000 nautiko bat baino gutxiagora Bilboko superportua daukagu, begira zenbat barku biltzen diren bertatik eta gurutzontziei erreparatu diezue. Zuek badakizue zenbaterainoko trafikoa egoten den 1000 nautiko bat baino gutxiagora? 7-8 metrotara hori hemen ondoan dago eta urroiek gure gana datoz, baina hortxe uste dut. Getxoko gurutzontzien garrantzitsuena gure tokiko ekonomian duen eragina da. Azken aldian, hainbat urteren ostean lortu dugu zerbait egitea. Eta ez dut esan dako errepikatuko, hau ja da, eztabaidatu egin izan dugulako. Getxorentzat izugarrizko potentzial ekonomikoa dute gurutzontziek, baina oso gutxi egiten ari gara. Oraindik ez gaude asoka handietan, bidaiariak etortzen dira ona, pentsatzen edo jakingabe getxora datozela. Eta etzaie, zer esaten, getxon kontsumitzeko, inorkesti kontatzen oraltzen diren eta zer egin dezaketen. Gurutzontzien terminala abandonatuta dagoen kirolportu baten ondoan dago, zikina eta lokal guztiak itxita dituena. Eta hori da, gurutzontzitako pertsonek ikusten duten lehen gauzat horrela jarraitzen dugu. Jada ustiatzaile berri bati esleitu bazaio ere, kudaketa horri. Eta horri zen ioten ez ezan, espazio hori abandonatuta dagoera bat. Gu proposatu genuen aldaketaren bat egitea. Eta zuek ez zenuten ezeskorik eman 3. bati ustiapen hori esleitu zitzaionean. Beraz, arraroa da, normalean zuek esaten duzue ez dela udalaren zerbitzurik kanporatu behar, eta dena zuzenean kudeatu behar dela esaten duzue, baina adibide gutxi portu horretan. Beti defendatu izan dugu gurutzontzien turismoa bera gure ekonomiaren motorre esan behar delako, eta gure aktibo handietako bada gurutzontzienak. Baina gobernutalaren implikazio txikiak ez du batere laguntzen, badakigu ez duzuela maite turismoa eta ere gutxiago gurutzonziak, baina ez dakigu zertaz bizitzen nahi duzuen. Zein eredu ekonomiko nahi duzue Getxorentzat eta Euskal Herriarentzat? Nola nahi duzue ekonomikoki bideragarriak izatea, zerekin finantzatu zerbitzuak? Gogoratu, industria metalurgikoa, goilabeak eta horiek egon zirela, baina orain ez daude eta orain bestelako zerbitzua bilatu beharko ditugu, bestelako finantzak eta iturriak. Ala nola, zerbitzuak. Zuen mozioan eskaten duzu gurutzontzi kopura mugatzea. Bartzelonetan, Venezia da Porton egiten den bezala ze, baina gugok ezin ditugu hiriburoiek eta gurea konparatu. Getxon arazo hori ez daukagu, kontrakoa baizik eta gutxi geratzen dira hemen kontsumitzen. Hau ez da serioa, konparaketa hauek ez dira serioak. Venezia eraltzen direnan badakite Venezia eraltzen direla, Palmara, bestelakoetara, eta ona heltzen direnek uste dute Bilbora heltzen direla eta ez Getxora. Horregatik guztiagatik mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Urkitza jauna. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Lehenik eta behin argi utzi nahi dut gobernu talde honek ingurumenarekin duen konpromiso ez dela mozio puntual batetik datorren zerbait. Konpromiso irmoa, iraunkorra eta ekintza zehatzek babestua da. Ingurumen erronka globalen eta tokiko jakikun gara. Eta erantzukizunez jokatzen dugu ez alarmismoaren bidez, ez da titular errazetetagi ere. La moción que presenta hoy H. Bildu... Gaur H. Bilduk ekarritako mozioa, esan bezala, jada eztabaidatu den zerbait da, jada bozkatu izan den zerbait, beste osoko bilkuretan, gurutzontzien eragina, aipatu izan dugun bezala, landu izan da, eta gainera datuak inflatu dituzte, konparazio hiperbolikoak, 1000 milioi kotxeren eraginarekin konparatu dute, eta beraiek egindako proposamenek ez dituzte kontutan hartzen, ez da eskumenak, ez da informazioa ere. Komentatu bezala, Getxo, Bilboko portu agintaritzaren parte da, eta beraz, itsas trafikoaren eta ingurumen kontrolaren eskumenak ez dira udalarenak, baizik eta portu agintaritzarenak. Eta administrazio honek jada analisi periodiko horiek egiten ditu, airearen eta uraren kalitatean neurtzeko badaude neurketa puntuak Getxon konkretuki, txosten irisgarriak ere badaude, eta
argi daude ondorioak, ez dago inongo probarik esateko gurutzontziek kutsadura maila handia sortzen dituztela gure inguruan. Gainera, portu agintaritzak jada iragarri du sistema bat jarriko dela martxan, OPS sistema Getxon 2027-ako. Eta horren bitartez, itsasontziak sare elektrikora konektatuko dira eta generatoreak itzaliko dituzte. Horrela zerora murriztuko dira portuko isurpenak. Bilbo aitzindaria da baita da GNN konbustiblearen erabileran. Askoz gutxiago kutsatzen du, bai, neurri horiek ingurumenekoak dira, guztion artean hartutakoak. Komentatu den bezala baita ere ezin dugu ahaztu, gurutzontzien trafikoa ez dela uneko bira iristen, eta helburua benetan bada. Eragina murriztea zergatik ez da duzu kontutan hartzen beste itsasontzi batzuen kasua, edo zergatik zentratu zarete behin eta berriro gurutzontzi hauetan. Zalantzarik gabe badirudi interesa ez dela ingurumen hobekuntza. Baizik eta modelo turistiko honi etengabe eraso egitea. Tokiko enplegua eta ikusgarritasuna ere mugatzen dituela kontutan hartuta. Getxo, Euskadi osoaren portua dela kontutan hartu behar dugu. Euskadi osoa hartzen du, irtera organizatuekin, bestelakoekin, eta tokiko ekonomia bera ere sustatzen du, eta bestelako komertzioare bai. Hala, ganera, bermatzen dugu, bizikidetza errespetagarri bat, ez da egoten zaratari, kongestiorik eta bestelako. Jasangarritasuna bultzatzen dugu tokiko administrazioarekin batera, Getxoko udalarekin batera eta segurtasun gorputzekin batera. Getxotik kanpoko paketea ez duten pertsonentzako eta Getxon geratu nahi dutenentzat, egin dezakete edo bestela inguruko udalerrietara joan. Eta garrantzitsuena, modu koordinatuan aktuatu behar dugu administrazioen artean. Etzaigu zentzuzkoa iruditzen, udal diru lerroak irekitaia da eginda dauden azterlanetarako eta gureak ez diren eskumenetan sartzea. Ez dugu uste hori aurrera egitea dela. Hori da, baliabideak bikoiztea eta espektatiba faltsuak sortzea. EAJ-tik lanean jarraituko dugu Getxo jasangarriago egiteko, baina datuekin egingo dugu zorroztasunez, proposamen errealistekin eta gure eskumenen baitan. Ez gara oportunismoan eroriko, ez da arazo konplexuen teatralizazio politikoan izan ere, esaerak esaten duen bezalase, hobeda pauso handiak eman eta astiro-astiro joatea. Gelditu gabe, Getxo jasangarriago, adimendunago eta irisgarriago izateko, eta horregatik guztiagatik, mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. Bueno, voy a empezar por el PNV porque... Goazen EAJ-rekin astera. Bitxia da. Azken aldian publizitatea egiten duzu helenik eta behin. Eta beraz, EAJ-ak dio datuak inflatu ditugula, baina ez dut esan datu zuzena zeintzu diren. Baina, gero EAJ-ako bozeramailea beste gezur asko ere esan ditu. Esate baterako esan du, jada badaudela azterlanak, baina non daude? Eta EAJ-aren bozeramaileak hasiera batean esan zezakeen mozioa irakurri duela. Hori jada aurrera pauso bada, izan ere arpegiratu digu, ez ditugula eskumenak errespetatzen ditugu. Begira, hain da horrelase, eskatu dugula Getxoko udalak eskatzeko estatuko gobernuari eskumen guztia mugitzeko azterlan hau egiteko. Beraz, hartu dugu kontutan, baina zer gertatzen da? Antza norbaitek ez dituela gauzak ulertzen irakurtzen dituenean. Eta gero argi dago Getxoko udalak azterlan bat egin behar duela, ingurumen eta eragin sozialaren inguruan. Izan ere, EAJ-tik diote, zorroztasunez doatela aurrera, eta horrek eskatzen gaitu. Norantz zoazten zuek zorroztasun horrekin. Bartzelona eta Valentzian eskaudela esan diguzue, Venezian ez da ere. Bai, argi dago. Baina hau Bartzelonan ere gertatu zen orain dela ez dakizen bat urte, eta esaten zen Bartzelonan ez gara Venezia, eta orain non dago Bartzelona. Bueno, Venezian ere begira, aberatz batek erdi alkilatu du guztia, gu ere hurrengoak izan gaitezke. Eta alderdi sozialak dio, eredu jasangarri eta ez txarra daukagula. Ez dakin eredu daukazuen, baina baloratu beharko dugu zeintzu diren horren ondorioak. Etxe bizitza arloko ondorioak Elkarrekin Podemosek aipatu ditu, baina galde dezakegu Donostian turismo jasangarri horrek arazorik ekarri ez duen, edo Bilboko Alde Zaharrean turismo horrek arazorik ekarri ez duen.
saltokiak desagertzen ari dira, eta, souvenir dendak hasi dira agertzen, piruleten bezala. Beraz, etzaigu turismo eredu hau gustatzen, etzaigu gustatzen. Eta esan duzue gurutzontziek legezko estandarrak dituztela, betetzen dituztela, nik ez dakitaki zuen gurutzontzi batek zenbat kutsatzen duen eta zein den horren gaineko kontrol maila nazioarteko uretan. Eta gero zeintzu diren gurutzontzien jardunbideak. Baina ez diogu guk, nazioarteko erakundek diote. Nun usten dute sentina benetan edo urrondakinak? Eta hainbat nazioarteko epaiketa daude martxan honen inguruan, beraz. Goazen gauzak egitera gurutzontzien eredu gustatzen zaizue? Bai, guri ez. Eredu turistiko horrek ez dakarrelako aberastasunik. Prekarietatea baino ez dakar. Eta bai, bestelako baliabide bilatu behar ditugu udalerri honetarako eta Euskadi osorako, baina zalantzari gabe hau ez da turismo mota hori izango. Turismo honak izan ere, zera dakar, hiri batek bere erabilerak eta izaera egokitu behar dituenean turismo erakartzeko bere esentzia turistikoa galtzen ari da. Hiri batek bere kabuz esan beharko du, honelakoak gara, eta hori izan behar da erakargarria turismorako. Eta turismo ez da erakargarri bihurtzen gurutzontziekin. Edo 7.000 pertsona jaurtita kaietan eta autobusetan sartuta. Ni gurutzatu izan azue hoiekin kaian, ez lalon egita. Planik gabe galduta horruzten dituzte eta hala. Hori ez da turismo ona, horrek ez dakarra beraztasunik beraz. Pero los modelos están bien, pero los modelos podrán evaluarse. Y los resultados no son buenos. Y el turismo de cruceros es altamente contaminante. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Benito jauna. Eskerrik asko alkate Andrea, nik bai erantzun nahi dio Alderdi Sozialistaren bozeramaileri gauza batzuetan, izan ere garrantziak kendu dio, esan du getxo ez dela lehentasunezkoa gurutzotzientzako, trafikoaren ehuneko txiki badela, eta bai, datu horiek benetakoa dira, baina ez didazu esango turismo planen helburuetako bat, gurutzontzi terminaletarako, ardatz atlantikorako ardatz izatea eztenik. Beraz, hori da aztertzea nahi duguna, eta zuek, pentsatu beharko duzue. Oraingoa ez da Bartzelona diozue, hombre, ja, baina Bartzelonak berak ere 1.600.000 biztanle ditu. Bartzelonan arazo dago gurutzontziekin argi dago, baina zu getxo, eta bere gurutzonziak beste hiri batekin konparatu nahi izan ez gero, joan, 70.000 biztanleko hiriekin konparatzera. Beraz, zifrak horregatik dira desberdinak. Bestela badakigu 2006an mozioan esan bezala 20 gurutzonzi egoten direla eta 2024an 98. Eta zuek ezarete gai izan erantzuteko zein den horren muga. Ezarete gai horri erantzuteko, ez duzuelako mugari jarri nahi. Planetan ezartzen den gauza bakarra da, azten jarraitzea. Eta getxo, ardatz atlantikorako estrategia izatea, eta bar, eta gero, txostena betetzen dituzue, lehenik ikusitugun hitzekin turismo dibertsifikatua, arduratsua, dimenduna, kontsultoretzaren juerga hori guztia. Planak betetzeko, txostenak betetzeko, baina zein da udalerriaren errealitatea? Argia eta da masifikazio handiagoa, etxebizitzan merkatuan eragin handiagoa, auzo batzuetan eragin handiagoa eta baita tokiko merkataritzan. Aldatzen ari da, auzo guztiak aldatzen ari da. Eta horrek ez du eragin positiborik. Gurutzontzien turismoak ez du eragin positiborik hemengo merkataritzan. Bezaz, zuek erantzun gabeko galderak utzi dituzue, eta batez ere, txosten bat, behar dugu informazio gehiago behar dugulako. Ez dut ondo ikusten horri ezeskoa ematea. Eskerrik asko. Beste norbaitek, González jauna. Solamente para volver a repetir, yo creo que es que como berriro diot. EH Bilduren bozeramaileak esan bezala, entzuteko edo ulertzeko zailtasuna dira batzuetan. Hau ez da alderdi honen eredua, ez da hemen, ez da aldundian edo jaurlaritzan ere. Ez, bigarrenik. Bozeramaileak esan dako entzun dudanean, esan da turismoan zentratuta gaudela, beste batzuek ezetz, ondo egiten ari gara. Hain gauza desberdinak entzuten ditugunean, gure kontran, gauzak ondo egiten ari garen seinale, gobernu taldearentzat.
EAJaren bozera mailak erantzunean komentatu du. Trafikoaren, itsas trafikoaren 2% baino ez bada, eta zuentzat munduaren amaiera bada, zer gertatzen gainerako 198arekin? Horretarako erantzunik ez? Hitzik ez? Badaki zergatik. Suposatzen dut. Claro, hor sartuko baditu janaria, arropa, kontsumitzen duguna. Hemengo dano kontsumitzen duguna, ba, bueno. Guazen ba populismoa egitera eta esatera, gurutzontziekin munduaren amaiera da eta ez da gizer. Seriotasun apur bat, mesedez. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Urkitza jauna? Bai. Bueno, yo veo... Bueno, ikusten dudanez, iritzi kontrasankorra asko daude, batzuk diote masifikazio arazo daudela, etxe bizitza falta, gero esan da baita ere turismo espres dela, ordu batzuk egoteko bakarri datozela, ezin da izen turismo espres bat eta ordu batzuk egotea eta beraz, kriston arazoa izatea. Beraz, argitu burua, eta bestalde batetik. Nik argi utzi nahi dut, ibilbide serioa daukagula. Eta berriro diot, portuko agintaritza da konprometitu da 2027 begira emisioa murriztera. Nik uste dut argi dagoela, zein neurri hartu diren, ingurumenaren aldetik. Eta egindako komentarioi dagokienez. Bai, hartatzen ditugu pertsona hoiek. Hemen geratzea erabakitzen dute pertsona hoiek hartatzen ditugu. Eta arreta pertsonalizatu ematen diegu. Plano bat ematen zaie, listatu guztia, komertzio, hosteleria zer daukaten. Hemen geratu nahi badute. Beraz, erabat aholkatuta daude, nahi baldin badute, eta ez hori bakarrik. Seinaletika egokia ere kontrolatu jarri dugu, getxotik, beste leku batzutara mugitu alizateko, metroa, autobusa, eta gero gurutzontzira bueltatu alizateko. Eta ez dago kesarik, ez daigu iritzi. Ez dago saturazio kesarik, edo bestelako kesarik hemen esan den bezala. 3 gorotzontzi izan da ere. Izan daiteke batzen diren momentu batean, bai. Hoiek dira ditugun arazo guztiak. Gainerakoa, alarmismo hutsa da. Eta behintzat gaurko egunez, uste dugu ez dela asistitzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste 77. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldearen mozioa etxebizitza turistikoa kontrolatzeko zerbitzua ezartzeari buruzkoa. Benito jauna? Sí, procedo a leer la moción. Bai, mozioa irakurriko dut. Turismoaren sektoreak eta bisitari kopuruak gora egin du gure udalerrian eta Euskadi osoan. Eusko Jaurlaritzaren datuen arabera gure udalerrian ditugun erabilera turistikoko etxebizitzak 182 dira, 2 apartamentu turistiko eta erabilera turistikorako etxebizitza partikularreko 18 logela guztiak egiaztatuta erantzukizunpeko adierazpenaren bidez. Guztira, erabilera turistikoko etxebizitza delakoak Getxoko etxebizitza parkearen 0,54 dira eta 3 tipologiak batera hartuta berriz 0,59. Azken hilabeteotan, gure geografiako hiri eta udalerri guztietan Getxo barne, lizentziarik gabe jarduten duten etxebizitza turistikoen kopuruak eragindako kezka ere hasi eginda. Estatu mailan, eskubide sozialen kontsumoaren eta 2030 agendaren ministerioak Espainian legez kanpoko etxebizitza turistikoen 75.000 iragarki baino gehiago blokeatzeko agindu dio Airbnb plataformari. Pasaden astean, Bustindui ministroaren eta Hurtado sailburuaren arteko bileraren ostean, egindako ikerketaren datua jakinarazi ziren. Eusko Jaurlaritza, errealitate horren jakitun izanik, neurriak hartzen hasi da martxotik udaleekin lankidetzan. Gure udalerrian, duela gutxi, zinegotzi arduradunak aipatutakoaren arabera, Eusko Jaurlaritzari legez kanpoko 21 etxebizitza turistikoaren berri eman zaio. Portu Zaharreko herritarrek ere demora daramate egoera hori salatzen izan ere, apo behin-behinean honestearen ondorioz, 2022tik indarrean zegoen lizentzien etena gora bera, erabilera turistikoko etxebizitza berriak daude etengabe. Gure udalerriko bizikidetza eta ongi izatea mehatxatzen dituen egoera honen aurrean, uste dugu udalak aktiboki parte hartu beharko lukeela ikerketa honetan eta ziur asko, soilik hori iragartzearekin ere disuasio eragin garrantzitsua izango luke. Beste udal batzuetan, ala nola alakantan,
Alakanten, Benidormen edo Salamankan, dagoeneko udaltzaingo taldeak antolatu dira. Plataformetako iragarkiez baliatuta etxebizitza turistikoak bizitatzera doazenak eta horiek aditzera ematen dituztenak. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamena helarazi nahi diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari. Getxoko udalak udaltzainei esleituko die bigarren jarduera gisa gure udalerrian iragarritako etxebizitza turistikoak ikertzeko eta bizitatzeko lana. Ilegaltasunak automateko eta organo eskudenari helarazteko. 2. Getxoko udalak formalki eskatuko dio Eusko Jaurlaritzari Getxoko udalerrian dauden erabilera turistikoko etxebizitzara arloko arauaste arin, larri eta oso larriengatiko zehapen prozedurak hasteko bideratzeko eta ebasteko eskumenak bere gain hartzeko. Municipal de Getxo. Paso a defender la... Jarraian, mozio irakurri ostean defendatuko dut. Behin eta berriz aipatu dugu lurralde batzordeetan batez ere arazo bat dagoela gero eta pisu turistiko gehiago daudelako Getxon. Eta bereziki, noski, legez kanpoko pisu turistikoak aipatu ditugu. Horiek, baliteke lizentzia bat edukitzea araudira egokitzen ez dena edo beste batzuek ez dute lizentziarik ere. Pisu turistikoak benetan kezka bat dira udalerri askotan estatuan eta Europa osoan. Izan ere, plataforma handien bitartez, erabat desregulatu da turismoaren arloa. Lehen, hotel bat ireki behar zen eta orain nahikoa da etxe bizitza bat edukitzearekin. Begibistakoa den bezala horrek larriki eragiten die auzoei zeinean jarduera hori nagusitzen den, baina batez ere auzoetan zeinetan hori masifikatzen den. Zoritxarrez, efektuak ezagunak dira gure inguruko beste udalerri batzuetan eta kasu honetan, ez gara joan behar Europako hiri handietara, estatuko beste hiri batzuetara ere, Bartzelona bezala lehen aipatu bezala. Hori ikusten da, gure inguruko udalerrietan Bermeon, Bakion, Donostian, eta badakigu zeintzuk diren arazoak, gentrifikazioa, identitate galera, eragozpenak auzokidei, eta kezkagarriena izan daitekeena Getxon, etxe bizitzen galera egoitza erabilerarako alokairu edo salmenta merkatutik turismorako bideratzeko eta horrek efektu argia dauka pisuen presioa areagotzen delako eta familia kanporatzen direlako beste udalerri batzuetara zeinetan merkeagoa den etxe bizitza eta hori ez da arazo txikia edo makala Getxon. Saihestu beharko genituzke horrelako arazoak beste hiri batzuetan jasan dituztelako aspaldi, baina horrez gain gaur egun gure udalerrian Eusko Jaurlaritzaren erregistroa ikusita, ikusten dugu badaudela 200 etxebizitza erabilera turistikoarekin, baina ezin dugu ahaztu 200 etxebizitza horiek egon litezkeela egoitza erabileraren baitan, eta hori ez da makala udalerri honetan zeinetan biztanleria murrizten ari den eta zeinean etxebizitzaren presioa oso garestia den. Izan ere presio horrek kanporatzen ditu familiak eta norbanakoak beste udalerri batzuetara. 2008ko abenduko batzordean arduraduna den zinegotziak jakinarazi zuen galderei erantzunez erregistratutako pisu turistikoetatik 23 ez zutela betetzen araudia eta zituztela betetzen betekizunak eta hori jakinarazi zitzaiola Eusko Jaurlaritzari. Horrez gain, esan zen ezin zela zehazki zenbat pisu klandestino dauden eta ez dauden inon aitortuta zaila delako horiek ikustea eta detektatzea. Horrez gain, esan nahi dut, espediente batzuk bidaltzen direla Eusko Jaurlaritzara horren inguruan eta horiek pilatzen direla turismo sailean. Horregatik, zehapen edo izteko espedienteak asko luzatzen dira denboran. Beraz, proposamen batek hartzen dugu. Eta horrek, bi arazoak konponduko lituzke batetik, indartuko luke eta hobetuko luke ikerketa eta pisu turistikoen kontrola ere bai barne hartuta erregistratuta ez daudenak Eusko Jaurlaritzan, horiek direlako sailenak ikertzen, gaur egun, eta bestalde, eskumenak delegatzeko eskatuz arinduko lirateke izapideak eta hortaz, pisu turistikoak irekitzea ez litzateke hain erraza izango eta zehatuko litzateke eta ez litzateke geratuko espediente baten zain, asko luzatzen delako prozedura hori. Horretarako, gure udalerrian, udaltzainak ditugu, udaltzaingoa daukagu, horrez gain, udaltzain gehiago esleituko dira bigarren jarduera batekin eta atasa hori ondo legoke profil horretan. Gainera udaltzaingoak gaitasunak eta prestakuntza ditu ikerketan eta jardueren kontrolean eta delituaren prebentzioan eta araudiaren aplikazioan eta noski hori bat etorriko litzateke bere funtzioekin.
Zan bezala neurri hau esartzen ari da beste udalerri batzuetan, izan ere, egin izan da beste euskal udalerri batzuetan, orain baino lehen, eta uste dut mugatzea ondo legokeela, ilegaltasunak gertatzen ari direlako, ziurazki, eta horretarako tresnak ditugu. Ez litzateke izango gehiegizko neurri hau da, eragin ekonomikoa ez litzateke gehiegizkoa izango, baina oso baliagarria izango litzateke pisu turistikoen egoerarako, arauditik kanpo operatzen duten horietarako hain zuzen ere. Díaz Andrea. Bueno, ciertamente compartimos el problema. Egia esan ados gaude arazoarekin, baina ez konponbidearekin. Elkarrekin Podemosek proposatzen duen mozioa gure ustez simplista da, eta ez dago testu inguruan kokatuta. Arazo hau askoz konplexuagoa da, eta bere izaera globala da. Eta gainera argi eta garbi mailan hitzetik kudeatu behar dela, Europan, Espainian, Eusko Jaurlaritzan eta udaletan noski. Eta zehatzeko eskumena eta ikuskatzeko eskumena Eusko Jaurlaritzarena da eta bere bizikoa da. Fenomeno hau edatzen ari da. Pisu turistikoen fenomenoa edatu da 2014tik aurrera. Online komertzializazioarekin lotuta eta zuzentarau batekin lotuta lineako plataformak albidetu zituena Euskadin. Lehenik eta behin jorratu zen turismo lege baten bidez 2016an eta dekretu batek arautzen du lege hori eta 2018koa da dekretua eta sartzen du kontrol esparru bat ikuskapenerako eta zehapenerako ere bai eta begibistakoa da bai, egia da. Mugak esarri zirela bere garaian, dekretua idatzi zenean eta ez direla nahikoak izan, kontuan hartuta, asko hasi direla pisu turistikoak hurrengo urteetan. Hau da, arauak onartu eta gerora. Hala eta guztiz ere, une honetan ezin da dekretua aldatu, aurretik lege aldatzen ez bada, eta horretan gaude. Hori argitaratu da sozialiston hauteskunde programan, eta gobernu programan ere jasota dago. Eusko Jaurlaritzan legegintzaldi planean hori jasota dago eta Vox Populi da. Asmoa dela sustatzea lege berri bat turismoaren arloan egokituko dena nazioarteko eta nazio mailako araudi desberdinetara eta betuko duena koordinazioa sistema osoaren artean maila anitzetan baina bien bitartean ez gara gelirik egon, are gutxiago. Eremu honen barruan, ekintza eremu honen barruan, badaude bi nobedade garrantzitsu kontuan hartu behar ditugunak batetik. Jabetza horizontaleko legea aldatu zen apirilean eta horrek mugatzen ditu jarduerak. Horretarako, beren beregi, onetzi behar du jabeen erkidegoak eta boska asko behar dira hori albidetzeko. Horrez gain, 24ko arautegi bat dago Europatik datorrena eta horrek behartzen ditu plataformak partekatzera bere datuak eta hori ez da makala, ez da kontu makala. Izan ere, hor jarri behar dugu fokua. Operadoren kontrolean, eta izan behar da, autonomia erkidego bakarra izan ginela, Balearrekin batera, emendakinak aurkeztu zituena, diktamen honetarako, turismoko estatuko idazkaritzaren bidez, eta benetan hor eragin dezakegu, baina ez gara hor geratu. Hori epai batean dago, eta lantzen ari da hori, baina horrez gain badago lege bat, etxebizitza sailak sustatu duena Eusko Jaurlaritzan, zeinean debekatzen den pisu turistikoen hazkundea tentsiodunak diren guneetan eta begibistakoa den bezala honetan beharrezkoa da koordinatzea udalekin. Esku hartzeko gaitasuna oso garrantzitsua da, ikusi den bezala, azkenengo hilabeteotan eta urteotan zeinetan gure eskumena gauzatu dugun hirigintzaren bitartez. Eta hori egin dugu, aldatu dugu zehazki apoa, eta hor mugatu dugu eta arautu dugu fenomeno hau garatzeko pisu turistikoak mugak ezarri ditugu eta mugatu ditugu lehenbiziko solairura eta sarbide bereiziarekin egiteko eskatu da. Eta hori hala da, horrez gain, begibistakoa da, badagoela kontrol esparru bat, eta gainera esku har dezaketela jabeen erkidegoko auzokideek iruzurraren postontziaren bidez, eta horrez gain, jabeen erkidegoen bitartez esku har dezakete murriztuz eta salatuz horrelako jarduerak. Eta gainera, udalek zehoz ere egin dezakete bere ezarpena mugatuz beti ere hiri ereduari jarraiki eta horretan gaude prozedura guztietan parte hartzen dugu jarduerak erregistratzeko eta koordinazio protokoloak sinatu ditugu eudelekin horretarako eta Eusko Jaurlaritzarekin ere bai.
compartimos. Ez gaude ados esan dakoarekin. Eusko Jaurlaritza da organo eskuduna ikuskatzeko eta kontrolatzeko, eta guk uste dugu ez dela beharrezkoa eskumen hori edukitzea, eta horren guztiaren baitan, Elkarrekin Podemosek planteatzen duena ez da egokia, patrullatzea iria gure ustez ez da egokia. Pisu turistikoak ez dira bizitatu behar gure ustez udaltzainekin, eta gainera saia da infragantia harrapatu behar ditugulako, eta Eusko Jaurlaritzari eskatu beharko genioke eskumen hori emateko udalari, eta bukatzeko gauza bat deigarria iruditu zaigu. Jardunbide egokitzat planteatzen da zehapen eredu bat, Valentziako ereduak ematea, iruditzen zait harrigarria kontuan hartuta, 24ko dekretu lege batek eman zuela baimen hori. Esateko, sektore horrekin ezin dela bukatu eta saiestuz bukatzea, hori esan du Valentziako gobernuak, hori oinarritzeko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Barrakoetxea, zeurea hitza. Bai, egunon. Etxe bizitzari lotutako arlo guztietan bezala pisu turistikoen aferan ere udal gobernua geldirik eta berandu. Ikusiko dugu ez ote den berandu egiz, gero egoerak atzera bueltarik ez duenean, egoera guztiz lehertzen denean ez du balioko eskuak burura eramatea. Aurreko mozioan gurutzaontziekin aritu garen bezala. Eusko Jaurlaritzak berak emandako datuen arabera, gaur egun 180 etxe bizitza baino gehiago ditugu, ofizialki erregistratuta, eta horre gehitu behar zaio, lizentziarik gabe jarduten duten ostatuen kopurua gero eta handiagoa dela. Arduraduen zinegotziak berak ere aitortu zuen, antzemandako 21 kasuren inguruan hitz eginez, eta badakigu hauek askoz gehiago direla. Eta 180ko kopurura heldu gara oso denbora gutxian. Merkatu hau esponentzialki hasten ari dela ikusten ari gara, eta zergatik, oso erreza izaten ari delako. Oso erreza izaten ari da jarduera ekonomiko hau garatzea legez kontra egonda ere. Ez dago inolako kontrolik eta ez da ezer gertatzen. Pertsona bat joan daiteke Eusko Jaurlaritzara pisu turistiko bat irekitzeko lizentzia eskatu eta listo. Irekitzen du, naiz eta getxoko araudiak ez dion baimentzen. Eta ez da ezer gertatzen. Orduan, galdetzen diogu gure buruari, zertarako adosten ditugu hemen gauzak, zertarako egiten ditugu arautegi tokiko araudiak, ez dugu ulertzen. Egia da kostatu dela, aipatu den bezala apuari moldaketa bat eginez lortu genuen udal gobernu apurtxo bat mugiaraztea zentzu honetan, 2 baldintza horiek jarriz, baina ikusten dugu ez duela ezertarako balio. Eta egia da ere nahiko argi geratu izan dela zein den udal gobernu honen borondatea pasadan urtean bertan proposatu genuenean Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen bat sinatzea getxotik egin ahal izateko ikuskaritza hau edo udala jakitun denean pisu turistikoak modu ilegalean irekitzen ari direla, hauek ixteko mekanismoak martxan jartzea, udal gobernuak ez zuen babestu. Orduan, ikusiko dugu proposamen honekin zer gertatuko den, zoritxarrez uste dut ez dela aurrera aterako, baina egoera hau kontrolatu behar da. Kontrolatu behar da, ez daukalako inolako kontrolik. Udaltzainekin bada, udaltzainekin. Inspektoreekin bada, inspektoreekin. Hori kontua izango litzateke formula egokiena aukeratzea, nahi den moduan egin daiteke. Dena den gure ustez gakoa 2. puntua da, mozioan agertzen den 2. puntua, hemendik kudeatu ahal izateko. Are gehiago, uste dugu gure iritziz, herrien eskumena izan beharko litzatekeela lizentzia hauek ematea, eta horrela ekidingo genuke erakundeen arteko joan etorri eta kontraesan hauek. Baina, argi dago erabaki hori ez dagoela getxoren esku, baina bada, neurriak hartzea eta aplikatzea gure eskumenekoak diren kontuak. Beraz, jar gaitezen kontrolatzen, alarmistak garen momentu honetan, ez dadin etorri arazo hau modu larriago batean gugana. Eskerrik asko.
beste norbaitek, González del Valle Andrea. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Getxoko alderdi popularra ere kezkatuta dago pisu turistikoekin. Lizentziarik ez dutenak, eta horiek gure udalerrian daude. Zalantzarik gabe, jardun behar da, lehia desleala saiesteko, eta desleala da bere funtzionamenduak besteak beste urpeko ekonomia sortzen duelako, eta hori beste modu bat da, kutxa publikoei lapurtzeko eta hortaz getxostar guztiei lapurtzeko modu bat da. Baina hori gauza bat da, eta beste kontu bat da esatea mehatxu bat direla bizikidetzarako eta ongizaterako. Gehiegi da hori esatea, eta baiestapen hori ez dator bat errealitatearekin. Araudiak zenbait neurri jasotzen ditu, erabilera turistikoko etxebizitzak arautzeko, eta neurri horien helburua da ongizatea bermatzea herritarrei, adibidez, sarrera independentea, baimena edukitzea jaben erkidegoen aldetik, eta bar. Udalari dagokio, baldintzak ezartzea eta ikustea baldintza hori betetzen direla. Auzokideren batek ikusiko balu edo jakingo balu etxebizitza turistiko bat dagoela, legez kanpokoa dena, pertsona horrek harremanetan jarri beharko luke udaltzaingoarekin intzidentzia jakinarazteko horiek zerbait egin zezaten. Zergatik erabili behar dira bigarren jarduerako udaltzainak ikertzeko eta bizitatzeko pisu turistikoak legalak badira? Absurda da, ez dauka zentzurik. Pisu turistiko legalak bizitatzeak ez du zentzurik. Hobe litzateke udaltzainei kaleak bizitatzea ustea. Lapurretak daudelako bai etxe bizitzetan, bai bide publikoan eta eguneko argiarekin. Etxebizitza horrek segurtasuna arriskuan jartzen du eta mehatxatzen du ongizatea, eta ez du soilik esaten alderdi popularra baizik eta herritarrek oro har. Bestalde, erabilera turistikoko etxebizitzak modu bat dira turismoa erakartzeko, eta hori onuragarria da getxorentzat, positiboa da, bai ekonomiaren ikuspegitik, bai gizartearen ikuspegitik. Bitxia da, uztailetik abuztura arte, hondartzak dituen udalerri bat, hilerri bat dela ematen du, eta askoz bitxiagoa da baldin eta alderatzen badugu hurbileko udalerriekin. Zeinetan biztaleria areagotzen den udan, herri hori pozik daude eta turistak pozik hartzen dituzte, eta getxok bat egin beharko luke horiekin eta ez sostopatu turistak heltzea. Guretzat turismoa ez da izan behar txarra baizik, eta onuragarria horrela hartu behar dugu. Eta pisu turistikoak legalak badira, bizitasun iturri bat dira, eta guk nahi dugu bizia izatea getxo, ez logela etxe bizitza bat izatea gainbeheran. Guk nahi dugu helmuga turistiko osasungarria izatea eta enbidia sortzea. Duela urte batzuk bezala, eta mozio honetan argi eta garbi ikusten da turismofobia jarrera bat partekatzen ez duguna, horregatik aurka bozkatuko du, mila esker. Eskerrik asko. González jauna. Bai, egunon berriro. Bueno, desde nuestro punto de vista... Gure ustez, eta gure taldetik, erakutsi nahi du, tarrituta nagoela Elkarrekin Podemosen proposamen honekin. Planteatzen du, nobedade bezala esku hartze eredu bat, zuzenean aplikatu dena beste hiri batzuetan, baina kontuan hartu gabe zein den gure udalerriaren berariazko errealitatea. Asko gustatzen zaigu, kafea zerbitzatzea denontzat. Mozioak esan bezala, erabilera turistikoko etxe bizitzak eta antzekoak ez dira uneko batera heltzen etxe bizitzen parkean, eta zifra hori oso txikia da gaur egun, eta horrek erakusten du egoera nahiko kontrolatuta dagoela. Neurriak hartu dituelako gobernu taldeak, eta egia da hori egin dela gainerako talde politikoekin. Zehazki gogorarazi behar da apoa zehazki aldatu zuela gobernu talde honek horrela. Arautu ahal izan da behar bezala etxe bizitza turistiko berrien sorrera. Horregatik guztiagatik, desegokia da konparatzea getxoren errealitatea Benidorrekin edo Alicanterekin, zeinetan pisu turistikoen fenomenoaren magnitudea erabat desberdina den Benidormen, etxe bizitzen ehuneko 5 dira turistikoak. Getxoren ehuneko hori 9 aldiz txikiagoa da. Horrez gain, azpimarratu behar da etxe bizitza turistiko guztiak ez direla ilegalak. Kasu batzuetan ematen du hori erakutsi nahi dela, baina ez da egia. Indarreko legeriari esker eta bereziki aipatutako lege aldaketaren ondorioz, aprilean egindakoari esker, jabeen erkidegoek paper giltzarria dute. Saiez dezakete pisu turistiko bat egotea bere eraikinean ez badago berariazko baimenik, eta aukera daukate jarduera zibilak abiarazteko edo administrazio eskudunari jakinarazteko. Eta bigarren puntuari dagokionez, jakinarazi behar dugu
Udalek ezin dutela beste eskumenik hartu eremu turistikoan, oinarrien legeak esartzen duen bezala, eta Euskadiko tokikoen legeak esartzen duen bezala, hemengo talde politiko askok onartu zutena, bide batez. Gure udal eskumena turismoan hauze da. Sustatzea eta informazio turistiko ematea toki maila, baina ez da horretan sartzen espedienteak, zehapen espedienteak abiaraztea horregatik, eta naiz eta eskatuta gauden askunde honen ondorioekin, etxe bizitza turistiko esari daiz noski, eta bizikidetzan egon daitezkeen arriskuekin kezkatuta gauden arren uste dugu, tresna egokiak ditugula, lege tresna egokiak ditugula, eta egungo tresna guztiak ditugula, horri aurre egiteko eta erantzun egokia emateko jaben erkidegoei eta Eusko Jaurlaritzari. Horrek duelako eskumena zehatzeko. Horrela nahi dugu berretzi gure konpromisoa orekarekin, etxe bizitzarako eskubidea bateragarria izan behar da turismoarekin, baina ez dugu nahi erori alarmismoan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Benito jauna. Vale, gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Partez parte joango naiz. Harrituta nago alderdi popularrak ez duelako onartuko nire proposamena. Antzeko kasuak aipatu ditut nik, eta alderdi popularra dago gobernuan udalerri horietan. Alikanten, ematen du ondo iruditzen zaiela, udaltzainek hori egitea, eta legez kanpoko jarduerak zaintzea, ez dutu lertzen zergatik hemen ez duten ontzat ikusten. Hori batetik. Bigarrenik, alderdi nazionalistako bozeramaileari zer esan behar diot, esaten du kontrolatuta dagoela egoera. Arauketa areagotu da, gero eta araudi gehiago dago, pisu turistikoen bumaren hasieratik areagotu da araudia, baita udalmailan ere. Baina, Eusko Jaurlaritzaren erregistroaren arabera, 182 etxe bizitza dira horrelakoak gure udalerrian, eta Airbnb begiratzearekin zaila da zifra bat ematea. Baina ematen du 180 baino gehiago direla, ezta? Beraz, ez dago erabat kontrolatuta eta gainera esan behar dut berriro ere. Araudia exigenteagoa da, baina jarraitzen dugu ezagutu gabe zenbat pisu turistiko kooperatzen duten arauditik kanpo, eta hori da, zuzen ere, zuk batzordean aipatutako arazoa. Momentuz, udaletik, soilik ikuskatzen ari dira pisu batzuk erregistroan daudenak, Eusko Jaurlaritzaren erregistroan alegia. Eta horrela, kontrolatuko genuke eskaintza osoa, pisu turistikoen eskaintza osoa kontrolatuko genuke. Eskenik, alderdi sozialistako bozeramaileari zer esan nahi diot. Esan du ikuspegi globala behar dela, eta hor sartzen dira udalerri guztiak, eta ez dugu nahaztu behar proposamen simplista municipalista den batekin. Zuk, aldaketa legislatibo asko aipatu dituzu, lege horre proiektu bat aipatu duzu, berria dena turismoaren eremuan, baina noski horiek ez dira gure eskumenak, beste administrazio batzuenak baizik. Gaur, Getxoko udaleko osoko bilkuran gaude, eta hemen egin daitezkeen proposamenak daude. Eta udalaren eskumenetatik egin daitekena jorratzen dugu. Eta ez da egia nazionalistek esan bezala, udalak ezin duenik bere gain hartu ikuskapen eta zehapen eskumenik. Ez dira sartzen udalaren eskumenen barruan, baina udalak aukera dauka eskumenak eskatzeko eta saiak transferi ditzak eskumenak, transferentzia bat eginez. Eskumenen transferentzia bat. Beraz, egin nahi bada, egin daiteke. Eta, bigarren jarduera bat da udaltzaingoarentzat. Eta nik uste dut, hori oso egokia dela bere jarduerentzat. Eta ez dela inegokia adibidez, arreta bulegoak zaintzea, baina horretarako borondatea egon behar da. Beraz, egoera kontrolatuta dagoela, bai, lehen baino arautuago dago, baina ez kontrolpean, eta kontuan hartu behar da, horrez gain, horrelako plataforma teknologikoetako ekonomiak edapen azkarra duela, beraz, ezin gara beti zain egon, zerbait egin arte, eta lege hori edo aurreproiektu lege hori abian jarri arte, batez ere kontuan hartuta zein epe behar dinen garatzeko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. No entiendo nada. Ez dute zer ulertzen, esaten du, ez dudala eskumenik aipatu, udalerri batean gaudelako, baina zuek eskatzen duzu Eusko Jaurlaritzari eskatzeko udalak beste administrazio baten eskumenak hartzeko bere gain. Ez dute zer ulertzen. Nik uste dut horri buruz hitz egin dugula eta ez dut neure burua errepikatuko. Badago kontu bat, eta esaten duzu, ezin garela egon zain, ez gara zain egon, aldatu dugu eta ekintzasko egin ditugu,
maila anitzetan eta izan dugun leku guztietan, baina badago kontu bat oso garrantzitsua dena legea, bere bizikoa da, bete behar da. Eta zehapenen dekretua aldatzea bere bizikoa da ere bai, eta orain, tesitura berezi batean gaude. Globala da, noski, eta eztabaidatzen ari da Europa mailan, hiri batzuen arazo askoz larriagoa delako, noski, gure ere larria da, noski, eta gure arreta osoa behar du, baina badago, Auzitegi Gorenaren epai bat esartzen duena zein lege araubidera egokitu behar diren. Beraz, noski, bai, legezkotasun eta araudi kontu bat da eta horretan gaude. Eta bien bitartean, gure eskuan dagoen guztia egingo dugu. Orain arte, egin dugun bezala, mi esker. Beste norbaitek, ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontrakoak, Alderdi Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 78. puntura pasatuko ginateke, herritarren mozioa apori buruzko kontsulta lotesle baterako deialdia eskatzeko. Pertsona asko etorri zarie, ez dakit denak gai berdinaren inguruan bildu zareten hor. Ulertzen didazute? A ver, habéis venido muchas personas... Pertsona asko etorri zarete osoko bilkura areto honetara, eta orain 78. puntuan gaude, herritarren mozioa da, herritarren talde batek eskatu du hau aurkezteko, apori buruzko kontsulta lotesle bat egiteko. Zuei dagokizue orain, esku hartzea, mozioaren izenean, suposatzen dut zuek, horren izenean etorri zaretela, zuzara bozera mailea? Mikrofono erabiltzeko eskatzen dizuegu mesedez. Altzatu mesedez, hurbildu mikrofonora eta hitz egin bai. Debería. Bai, funtzionatu beharko luke, bai, orain funtzionatzen du. Lasai. Bien, antes de que Ondo da. Hitz egin aurretik. Zer esan nahiko nizuke? Prozedura hauze da. Hauze araututa dago. Barnea araudiak esartzen duelako txanda bat izango duzue 5 minutukoa. Eta gero, alderdi politikoek hitz egingo dute. Bitzan da dituzte hitz egiteko. Maiz egiten dugun bezala edo beti egiten dugun bezala 5 minutu eta gero 3 minutu dituzte hitz egiteko alderdi politikoek. Claro. Argi dago, ezta? Bai. No tiene 3 minutos. Ez. Herritarrek 5 minutuko txanda besterik ez dute. Horrela daukagu ezarrita gure Romean, gure barne araudian. Bueno... Bai, orduan. Si me dices... Beraz, esan mesedez zure izena bizenak? Jon Goenaga naiz. Eta... Adiapo plataformaren izenean nator. Mozio bat erregistratu dugu eta bere izena da apori buruzko kontsulta lotesle baterako deialdia eskatzea eta dokumentazioan dago. Nik ez dakit honek nola funtzionatzen duen, dokumentazioan dago, suposatzen dut. Beraz guk hori ez dugu irakurriko, gure helburua da defentsa labur bat egitea zeinetarako 5 minutu ditugun, ezta? Bale, zuzenean defendatuko duzue. Mozioa daukagu. Berarekin hitz egiten ari naiz, bai? ¿Quieres leer la moción? Irakurri nahi duzu mozioa edo nahiago duzu defendatzea. 5 minutu horiek ez agortzearren. Bai. A ber, momentu bat, mesedez, momentu bat. Vale, azkar irakurriko dut, 5 minutu ditugu. Testu guztiak dituzu. Zuk ikusi zer irakurri, nahi baduzu irakurri eta gero defendatu, edo nahi baduzu defendatu zuzenean, nahi duzun bezala. Defentsara pasako nahi zuzenean. Mozioaren testua erabili dugu eta zuek ezagutzen duzue. Simplifikatuta dago bai, entzuten ari da. Auzokide bat hitz egiten ari da. Mantendu, ezin du berak aukeratu ezer... ¿Podemos pedir una aclaración sobre el procedimiento? Y es... Prozedura argitzea nahiko nuke. Alderdi politikoi ez digu kontatzen irakurketak. Nahiko genuke idazkariak prozedura argitzea, mesedez. El reglamento no determina. Arautegiak ez du esartzen, baina logikoki.
gainerako kasuetan bezalase, irakurketak ez badu kontatzen, naiz eta mundu guztia daukan zirriborroan, pentsa dezakegu irakurketak ez duela kontatzen. Kontabilizatuko lirateke 5 minutuak defendatzeko mozioa, besterik gabe. Ados. Orduan, irakurri. Bien, en ese caso... Kasu horretan, mozioa irakurriko dut. Irakurriko dut mozioa. Testu hori zuek badaukazue, eta gainera testu hori aurkeztu zaie herritarrei, eta horren bidez, ia, 3.000 sinadura bildu dira, eta horiek eman digute aukera hemen egoteko. Hauxe da testua. Onartzeko zorian dagoen hiri plan berria kaltetutako Getxoko biztanleak gara. 200 familia beren etxeak galtzera doa, tartean 10 baserri historiko. 9.000 pertsonak aldiz uholde arriskuan ditzen ikusiko dute ibaiarroetan eraikiko diren urbanizazio berriekin. Eskola eta gizarte zuzkidurak kentzea aurre ikusten da, Zabala eskolaren jolastokia esaterako, luxuzko eraikinak eraikitzeko. Gaztentzako etxebizitza publikora bideratutako metro kuadroak gutxieneko legalera mugatzen dira. Etxebizitza libretara bideratutako gehiagizko kopuruaren mesedeetan. Garai batean Erromo edo Algorta auzoetan zeuden espazio sozialak galtzen ari dira. Nagusien etxea edota Trinitarioek eta Argia Fundazioak erabiltzen duten lursaia kasu. Landa lurzorua eraikin ez beteko da Askorrin eta Andramarin 3.000 etxebizitzatik gora eraikiz. Eta udalerriak parkeen eta berdegunen defizitarekin jarraituko du. Gainera, ulergaitza egiten zaigu, 4.600 etxebizitza berri eraikitzea proposatzea, azken 20 urteotan 7.000 biztanle galdu dituen eta milaka etxebizitza utz dituen herrian. Bilbon baino are gehiago. Eusko Jaurlaritzak berak zenbait akats zuzentzea gaidegin dio Getxoko udalari bere azken txostenetan. Uste dugu, beraz, plan hau nahikoa garrantzitua dela Getxoko herritarrekin demokrazia zuzeneko ariketa bat egiteko. Y este es el texto. Oran bai, 5 minutuak hasten dira eta defentsara pasatzen zarete. Testua ondorengoa da. Nos dirigimos, tiene la intención durante la presente legislatura Onartzeko zorian dagoen hiri plan berriaren arabera eta plataforma honek dakienez aldaketa batzuk egongo dira. Apo bat onesten bada, erabaki konplexuak hartuko diren. Zuzen ere hori da, ere udal gobernu batek egin dezaken lanik konplexuena apoak, tresna garrantzitsua dira hiritarren bizitza, horietan definitzen baita, nola garatuko den herri bat, zein lurzoru erabilera egingo den, etxe bizitza non egongo den, zazpigitura zerbitzu eta eremu berde egongo diren, eta eragin zuzena du herritarren bizikalitatean, mugikortasunean eta baliabidetan. Getxostar guztiok pairatuko dugu behin-behinean aporen eragina etorkizunean. Hala, indarran dagoen apoa 2001koa da, eta udal batza guztiek beste udal batzek 24 urte behar izan dituzte berri bat egiteko. Hau da, gomendatzen den epea, baina 3 aldiz luzeago. 2012 urtean, txosten honek dekretu bat onetsi zuen, herritarrek apoa berrikusteko prozesuan parte hartzeko programa, duela 12 urte. Eta 4 urte lehenago, 2/2016 legea, onetzi aurretik. Lege horren 6. kapituluan, esaten da, irizpide batzuk daudela, gurea bezain gizarte batek gardentasunez jasotako eta jarduteko eta parte hartza kontutan hartzeko. EAJak eta Bilduk babestu zuten lege hau, udal honetan gehiengoa duten alderdiek. Beraz, zer espero dezakegu urte batzuk geroago? Parte hartze formulak sendotuta izatea. Eta ere gehiago apo berrirako, baina hori ez da realitatea inondik inora ere. Herritarrek parte hartzeko egindako lan hori 2012an, 13 urte beranduago, ezera murriztu da udalbatza honen lanagatik. Zuentzat, alkatetza dekretuak eta aipatutako legea paper hutsa dira. Hala ere, postura hori defendatzen duten alderdi politikoen ekintzarik ezaren aurrean,
Zer esan, apo berria kontua ez da 2025erako ez dela egokia, legez kontrakoa litzateke denborak aldatzen dira eta zuek proposatutako apori, 2025-2035erako getxorako apori, gure ustez, honetxe aurretik ere, sarkituta dago eta anakronikoa da. Ez direlako bertan agertzen aldaketa ekonomiko, sozial eta kulturalak. Apo berria obsoleto dago aldaketa demografikoa jasotzen ez dituelako. Demografiarekin batera gauzak aldatzen dira. 10 urtean gitxiago izango gara Getxon eta Euskadin da ez duzu ezer egin hori saihesteko. Epertain eta luzerako zein laburrerako arazoak ditugu. Eta pelotasoekin hori ez da konpontzen. Eta absoluto dago ez direlako hazkunde aldaketa hoiek kontutan hartzen denbora muga horretarako. Jada hirigintza eredu hau ez da bideragarria. Apo hau bidera ezina da eta gainera ez da memoria ekonomikorik ere agertzen justifikatzeko. Apo berria obsoleto dago ez delako klimaldaketa kontutan hartzen. 2025 bidean. Euskal gizartak jada ez ditu onartzen hau bezalako proposamenak. Etorkizuneko belaunaldiei utzi behar diegu zerbait, eta aporekin ez dugu egiten. Apoak gainera ez ditu kontutan hartzen, OAIZ eremuak, negozio eremuak, denbora tarte horretarako. Ez da gure ondare urbanistiko eta kulturalak kontutan hartzen. Ez dugu geto turistikorik nahi portu sarrean, ez da kirol portuan ere. Eta ez dugu hirurak bat eta antzeko parapeto religioso hori gura. Ez ditugu gure baserriak galdu nahi. Andramarikoak ez ditugu galdu nahi. Euskalduna bezalako gizarte modernoak ez dituzte da galdera hauek justifikatzen helburu merkantilistetarako. Ez 2025an eta ere gutxiago 2025an. Eta bukatzeko, apo berria obsoleto dago, ez direlako kontutan hartun gutxieneko irizpide batzuk. Jada 2012an eskatzen zirenak. Eta orain 2025-2025an eskatu beharko liratekeenak. Gure plataformatik ez ditugu irizpideak inposatu nahi. Gure helburu bakarra da Eusko Jaurlaritzaren irizpideak betez eta demokratikoki aurreratua den gizarte baten irizpideak jarraituz, behar bezalako informazio ematea getxostarrei implikazio guztien inguruan. Apo honen inguruan. Prozesu ireki eta parte hartzaile baten bitartez. Kontutan hartu da getxostarrok eskubidea dugula apoa susantzeko, herri kontsulta lotesle baten bitartez. Garaiz zaudete, gainditu duzu denbora, eta usten ari naiz, baina bukatu behar duzu, sentitzen du, bukatu behar duzu. Garaiz abiltzate ez duzu ezer galtzen proposatzen dugun hau analgama bat da guztiontzako. Zue proposatzen duzuen PGU hau aldatzen usten badiguzu dena pozik egongo gara. Eta herritarrek erabakitzen badute apoa denbora berrietara egokitzea eta etorkizunera begira jartzea, gu pozik egongo gara. Eta zuek ere bai. Eskerrik asko. Bueno, defentsa egin duzu, beraz orain partido politikoen txanda da. Norbetik hitza, Benito jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko, bizilagun talde honi, herri mozio bat aurkezteko erabaki hartzagatik, oso gutxi aurkezten dira, gure osoko bilkura honetan, zoritxarrez, eta horixe da aitortu nahi dudan lehenengo gauza. Izan ere, arazo badago. Sinadura kopuru handia lortu behar da, eta kolektibo asko atzera botatzen dira horrengatik. Pasaden urtean proposatu genuen sinadura kopuru hori murriztea eta honetzi zen oposizioaren aldeko botoarekin eta gobernu taldearen kontrako botoarekin, baina udal erregelamendua oraindik ez aldatu. Hori gora bera, zuek lortu duzue, sinadura kopurua gainditu duzue, eta horrek esan nahi du zuen ekimenak gizarte babes handia duela, eta, ezezko borobila ematen diozuela apo honek helburu duen hiri ereduari. Berriro esango dut argi eta garbi.
APOaren behin-behineko onarpena emateko osoko bilkuran esan nuen, akats historikoa izan zela, 2001an akats historikoa eta horrengoan ere bai. Ezin bestean, landa lurzoru handia galduko da. Andramariko sektore denak eta Zaizualdekoak sartunda, 6,5% sartuko da. Kontutan izan da Getxon jada, hiri lurzorua dela gehiengoa. Hau da, hirigintza eredu jasangarria, EAJ eta PSE eta PPrentzat. Izan ere, gauza garrantzitsuerako beti doaz eskutik. Ezagutzen dugu elkarretoren gobernu talderi diotsat. Badakigu zer nola justifikatzen duzuen hau. Lurzoru urbanizagarri gutxiagoa dela 2001ko APOaren aldean eta egia da, baina gaur egun indarrean dagoen APOa oso txarra da eta ezin da konparatibarik egin. Bere garaian proposatu zen aizkorrira bat urbanizatzea luxuzko txaletekin eta azkenean etzen egin etxe bizitza legeari esker. 2001ko APO desastroso horren ondorioz, orain, ezinbestean APO berri bat atera behar duzue, 3 prozedura judizialetatik liberatzeko. Partzialki onetsita dagoen baten kasuan, indemnizazio bat ordaindu beharko duzue ziurreni 40.000 euroraino. Horregaitik esaten duzuenean APOren helburua dela arazo bat konpontzea, aklaratu behar da, zuek sortu duzuen arazoa dela. Eta APOa justifikatzeko baita, etxe bizitza arazo horri erreparatzen diozue. Eta hala lurralde gidalerroetarako gehiengoak baliatzen dituzue, baina etxe bizitzara sarbide izateko arazoa ari gara, arazo larriaz. Interes urbanistikoen mesedetan, baina zein da realitatea. Ez legegintzaldi honetan, ez aurrekoan, ez da kontutan hartu neurri eraginkorri etxe bizitzaren prezioan esko hartzeko. Asko aipatu izan da pleno honetan kanona, etxe bizitza hutsa, alokairua, diru laguntzak, baina ez da neurri eraginkorrik hartu. APO honetan, 1.300 babes ofizialeko etxe bizitza horrek ustira, 700 tasatu eta 800 alokairuan. Eta horrela esan da, badirudi, zifra altua dela, baina kontutan izan beharko dugu, 900 etxe bizitza hutsetik gora daudela, ez dela horietarako ezer egin eta horri gehitu behar diogu, ia 200etik gora daudela gaur egun erabilera turistikoa egiteko gure udalerrian. Horren bestez, jada konparatzen badugu egungo errealitatearekin, proposatzen den muga ez da inbesterakoa. Eta kontutan hartu beharko da, ez dela konponduko arazo handirik. Hiri inguru oro, hirigintza operazioekin betetzen da, eta horrek pelotasoak albidetzen ditu, telefonikarena, SMTena eta algortako batzokiaren esate baterako. Eta ezaugarriengatik horiek izango dira lehenak exekutatzen. Eta zer dakar horrek? Jada ikusi ditugun hirigintza ereduak Iturribarri sektoraren esate baterako, okupatu beharreko lurzorua oso gaizki okupatzea, hiru altuerako etxe bizitzak, hau da, etxe bizitza baino ez dituzten auzo fantasmak, desberdintasun sozial handiekin, eta horretarako gainera proposatu da oso eraikin zaharrak bera botatzea, eta bertan 200 familiatik gora bizi dira egunerokotasunean. Hori ez da bidezkoa. Eta guk uste dugu Para Getxo, si tan convencidos están los partidos... Hain konbentzituta badauden plan hau babestu dutenak, ona dela, kontsultatu berriro. Díaz Anderea. Eskerrik asko, Eskerrik asko, egunon gure taldetik, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu, bizilagun guztioi zuen implikazio eta mobilizazioagatik, 784 bizilagunek sinatu dute eskabide hau, horiek izan dira baliozko sinadurak, eta horri esker aurkeztu ahal izan duzue hau eta eztabaida izan. Roma betez. Hori beti izango da berri on bat. Badakigu APOaren kontu hau kezkagarria dela eta ondo ulertzen dugu askotariko iritziak egotea gure udalerrian.
aitortzen dugu baita, mozioan agertzen diren argumentu guztiak EH Bilduren oso parekoak direla. Hala eta guztiz ere Alderdi Sozialistatik argi utzi dugu guk bestelako iritzia daukagula eta uste dugu nolabait nahazten ari zaretela gauza batzuk lehenik eta behin. Uste dugu beharrezkoa dela arduraz jokatzea, etxebizitza faltari erantzuteko. Beste udalerri batzuetan bezala zen, langile, familia asko, gazte asko ezin dute etxebizitzarik izan. Plan honetan aurrera pausoak ematen dira zentzu horretan, etxebizitza duina lortzeko eskubidea bermatzen delako, beste udalerri batzuetan egiten ari garen bezala ze. Kontutan izan horietan talde politiko desberdinak direla gobernuan Sopelan edo Urduli zen esate baterako. Baina ikusi beharko dugu zer nolako aprobetxamendu egiten ari diren. Oiek, argi dago, etxebizitza parka eta eskaintza zabaldu behar ditugula eta mozioan esaten dugu etxebizitzarik ez dela behar, biztanleria galdu dugula azken urteotan, gure ustez logika guztiz kontrakoa doa. Etxebizitza gehiago behar ditugu, jendea hemendik ez joateko datorren urteotan. Gainera garrantzitsua da argi ustea plan honetan etxebizitza librea zein publikoa agertzen direla eta APOak 4.000 eta piko etxebizitza berri proiektatzen ditu eta hoietatik 3.054 babestua dira. Gaur-gaurkoz, etxebizitza arloaz asko daki norbaitek ez du zalantzan jarriko berriak egin behar direla, eta proposatutakoaren bieren babestua dira. Beraz, ezin da esan, espekulazio hori dagoenik. Bestalde batetik, proiektu batzuk egia dira, jada, errealitate dira, eta ez da behar apo hau honestea horiek egiteko, esate baterako belaunaldi arteko zentroa, bi behar izan soziali erantzuteko, gehiago bizi garela, luzeago, eta zaintza publikoa behar ditugula, garrantzitsua direla, eta gazteek emantzipatzea behar dutela. Guztio dakigun bezala, zentro honetan, elkarrekin biziko dira adineko pertsonak eta gazteak. Bere bizi proiektuak garatuz espazio partekatu batean. Gainera, azken 30 urteotan espazio horretan egon den elkarteak toki preferentea izango du. Honek badu zerikusia, gainera, etxebizitza lortzeko kolektiboi laguntzearekin. Aipatu dira espazio batzuk gaur egun titulartasun pribatukoa direnak. Gu ez gara lapurretan ibiliko ez dugu inoz egin, Zabala kolegioaren patioa aipatu da, ez dugu inoz ezer egin horrelakorik. Espazio publikoak izatera pasatuko dira, ekipamendu berriak sortuko dira, guztiontzako zerbitzuak. Eta hoiek, hain zuzen ere, Zabala ikastolarentzako izango dira. Hirigintzako aprobetxamendua egingo da, orain arte ezin zen, titulartasun pribatukoa zelako, eta hala, zentroak berak eskatutako proiektuak egin ahalko dira. Landa lurzorori dagokionez, ez da planteatzen modu indiskriminatuan. Banatzea baizik eta Eskorri eta Andramarin 80% desklasifikatzea. Horrela etxebizitza egongo da, berdeguneei ezezkoa eman gabe, eta hori aurreko aponet zehazten zen. Hazkunde ordenatua hori da proposatzen dela. Askorri eta Andramari bezalako eremuetan. Neurri hori epe luzera pentsatuta dago, getxo kasten jarraitzeko. Modu antolatuan, eta horrela aukerak eta etorkizuna bermatuko zaizkie bere biztanleei. Eta horrez gain, esan dezakegu, plan hau parte hartze prozesu baten emaitza dela. Herritarrekin lan egin dugu, formazio saioak eta horrelakoak antolatzeko, hainbat eta hainbat alegazio erantzun dira, ia 600 onartu dira, eta esan beharra dugu baita ere, hasierako onespenean zein behin-behinekoan, 18 zinegotzik aldeko botoa eman dutela 25-etik. Eta horrela ikusten da zein den borondatea, herritarren partetik ere. Beraz, eskerrik asko, baina kontrako botoa emango dugu. Eskerrik asko, Bildosola jauna. Bai, antes de hablar lo que hoy nos concede... Lehenik eta behin, ohar txiki bat. Sopela eta Urdulizen gertatzen ari dena aurreko planen emaitza da. Eta EH Bilduko hiek ez ditu onetsi edo babestu. Hemen erreplikatzen den eredua jarraitzen dutelako.
Giratzeko mozio honetan ez gaudela eskaera tekniko baten aurrean, ez da izapide administratibo baten aurrean. Gaur hemen planteatzen dena, lehen mailako eskakizun demokratikoa da. Hau da, Getxoko herritarrek beren udalerriaren etorkizun urbanistikoari buruz erabakia izatea galdeketa baten bidez. Y es que la moción presentada por la plataforma vecinal... Herritarren plataforma bat kezkatuta agertu zaigu aponen arira, eta hau, ez da batzutan esaten den bezala ze ahots isolatu bat. Getxoztarren parteza handi baten ahotsa da, eta esan beharra dago, 3.000 pertsona baino gehiago agertu zirela manifestaldi batean, eta milaka eta milaka sinadura jaso dituzte interneteko plataforma baten bitartez. Aldera begiratu, ezin da beste aldera begiratu tamaina honetako herritarren mobilizazio baten ostean. Izan ere, hemen mezua oso argia da. Bizine dugun hiri ereduari buruz erabaki ahal izatea, eta denok ados gaude guzti zentzuzkoa dela. Hau gainera ez da neutroa eta ez da plano bakarrekoa. Erabaki politikoa da. Eta ondorio zuzena ditu, lehen azaldu bezala, ondorio zuzena ditu milaka eta milaka pertsonen bizitzan. Azken 20 urteetan, deno dakigu 7.000 biztanle baino gehiago alde egin duela Getxotik. Eta hori ez da gelditzen, gaur, edo hilabete honetan ekarriko diguzuen plan honekin. Hau da, ez da gelditzen, eremu osoa porlanez betetzen. Eta eraiki izan da, orain arte egon den hirigintza politika bakarra. Eta gauzak ez dira aldatu. Zergaitik? Eraikitzen delako, lehen Podemosek azaldu bezala, merkatuaren onerako, eta ez, hemen dauden eta herritarren pertsonen beharrak asetzeko. Eraikitzen dira etxe garestiak bertoko gazteek ezin erosi ezaketenak, eta era horretan berdeguneak eta natura jartzen da, berriro ere, interes ekonomikoaren alde. Eta ez du logikarik irtenbide bezala eraikitzen jarraitzea, 2017an egin zen ikerketa baten ostean, 900 etxebizitza huts dituen herri batean. Ez du inolako logikarik metodologia berdina jarraitzea. Hemen behar dena da, hirigintza ezberdin bat. Errekurtsoak era logiko eta sostengarri batean erabiltzen dituena. Eta esan bezala, kezkagarriena ez da soilik hemen datuak eta kopuruak plazaratzea edo agertaraztea. Hemen kezkatzekoa dena da, erreproduzitzen den eredua. Betiko eredu berdina. Hamarkadetan behin eta berriz aplikatu den formula berda mantentzen da. Etxe bizitza libre asko mantentzea, eraikitzea, babestutakoak gutxienera, legeak ematen dituen gutxiena mugatzea, eta horrek etxe bizitzaren arazoa konponduko luken bezala etxean eserita geratzea. Eta badakigu, denok dakigu, horregatik gaude plataforma batek ekarriteko mozio baten aurrean, denok ondo eta argi dakigu eredu horrek ez duela funtzionatu eta ez duela funtzionatuko. Gazteek etxe bizitza bat eskuratzeko duten aukera ez da hobetu eta ez da hobetuko egoera berri honekin. Ez du gainera, orain eramanduko ereduak ez du espekulazioa geldiarazi. Prezioak ez dira jaitsi. Eta egin duen gauza bakarra da, gaur egun daukagun hiriaren desaskundea. Etxe bizitza eskubidea bermatzeko porrot egin duen eredu bera errepikatzea ez da tematzea. Hau da, orain arte ekarri den eredu berdina ez da temati egotea. Guretzat eta hemen dauden herritarrentzat hori arduragabekeri hutsa da eta ez da besterik. Eta gainera, datuak ekarrita, etxebizitzaren Euskal Bideatokiak berak baieztatzen du hori. Hau da, 2022an egindako txosten batenean urrengo adierazten zuen, eta irakurriko dut. Etxebizitza libreen parkea handitzeak ez du automatikoki ekartzen etxebizitzarako sarbidea hobetzea, batez ere gazteentzat eta diru sarrera ertain edo txikiak dituzten etxeentzat edo herritarrentzat. Y para acabar esta primera intervención... Bukatzeko diozue parte hartzea egon dela? Prozesu luzea izan dela, baina lehen esan duten bezala benetako parte hartzea 2012an bukatu zen, duela 13 urte baino gehiago. Duela 13 urte baino gehiago pandemia batekin tartean. Gauzak asko aldatu dira. Eta gainera, bere sasoian, erabaki zen horretatik udalak hartu eta kutxa batean sartu, beraz, argi dago parte hartzerik ez dela egon prozesu honetan. Eskerrik asko Bildosola jauna. Beste norbaitek, Andrade jauna.
Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet bizilagunei sinadura bilketa egiteagatik eta onaino etortzagatik herri kontsulta bat eskatzera. Eskerrik asko bizilagun guztien inplikazioagatik eta gero hain zuzen ere azalduko dut, zuen inplikazioak hasiera batean onetsitako aporren aldaketa batekin plantatu gaitu. Bizilagunen inplikazioari esker apo hori aldatu zen. Nik uste dut, guztiok ulertzen dugula getxon eze bizitza behar dugula. Mesuan transmitu denagatik batzuek ez dute igala ikusten. Baina uste dugu jendeak helarazten digun arazo nagusi hori dela, inkestetan hori agertzen da, etxe bizitza falta. Toki guztietan orokorrean, Eta beraz, neurriak hartu behar ditugu etxe bizitza falta horri aurre egiteko. Utopia daude. Etxe bizitza hutsaren kontrolean oinarrituta, lokairuaren presioan, eremu tentsionatuen kontuetan, etxe bizitza turistikoetan. Hoiek utopia dira, hoiek ez dute proposatzen, inongo irtenbiderik. Utopia dira. Kontrakoa lortzen da. Etxe bizitza eskaintza, okertza eta presioak igonaraztea. Hainbat eta hainbat etxe bizitza eskura jartzea, litzateke irtenbidetako bat, baina eskaintza eta eskaera kontutan hartu behar dira. Hori, errespetatuz gero gure gazteak hemen geratu ahalko dira bizitzera. Tarte honetan, gobernu taldeak, alde bakarretik plan bat, apo plan bat aurkeztu zuen, guri etzitzaigun gustatzen eta horregatik kontrako bota eman genuen, hasierako nespen proposamenean, eta alternatibak aurkeztu izan dira, beste plan alternatibo bat ekartzea, edo bizilagunekin lan egitea irtenbidea bilatzeko eta plan hobea lortzeko. Inork ez zuen bestelako planik planteatu. Inork ez zuen bestelako bizimodu bat aipatu. Inork ez du esan bestelako plan bat egin daitekenik, beste etxe bizitza kopuru bat eraikitzeko dodena delakoa. Beraz, gu entzute aktibo egiten hasi ginen Getxostarrekin eta gurekin bildu nahi izan zuten pertsonak etorri ziren, hitz egin genuen eta beraiekin lortu genuen, beraiekin eta beste askorekin plan hori errealitate sozialera egokitzea. Trinitarioen kasuan esate baterako 10.000 firma batu ziren Argia Fundazioa ez eraizteko, bertatik esateratzeko eta bar. Bertako orden erlijiosoa akordio batera iritsi zen gurekin eta gainerakoekin, ahalik eta gutxien ateratzeko bertatik, eta hori akordio hori sinatu eginda da, respetatu behar da. Argia Fundazioa ez da desagerra hasiko eta bar. Salzidu alde beste toki bat. Han ere bizilagunekin jaso ginen, bildu egin ginen eta lortu genuen akordio batera iristea gehiengoarekin, bertan eraikitzen den hori bere behar izan eta eragokitzeko. Beraz, akordio honi esker plana aldatu dugu. Salzidun hasiera batean bertako etxebizitzak eraizteko aukera zegoen, bertako bizilagunekin akordio batetara iritsi ginen, eraie bertan geratzeko eta ez desjabetzeko eta bertatik botateko. Martiturrin ere akordio bat lortu dugu bizilagun guztiekin, 90%ekin. Hasieran desjabetze generalizatu bat egon zen, eta lortu genuen akordio bat 90%ekin, bizilagunen babesarekin eta gobernu taldearen babesarekin, plan berri horretarako. Beraz, ikusten guazen ala ikusten guaz pizkanaka arazoa daudela, errotatxu hor ere planteatzen zen, 240 aparkaleku kentzea, eta Getxotik Berangora doan errepidea guretzat izango da, hiriko lurzoru hori izateko. Andramari gure lurrako bizilagunekin ere akordio bat lortu genuen. Hoiek ere arazoa dituztelako beren egoitza zentroetan. Eta orain mantendu egingo da beraiek eskatutakoa. Etxe bizitza hutsaren banaketa ere aldatu zen. Hainbat eta hainbat arazo partikular ere konpondu genituen, entzunda. Eta pertsona horiek hainbat eta hainbat irtenbide proposatu zituzten eta askotzi ezin izan ziren kontutan hartu. Nik uste dut, lehenengo planetik bigarrenera bitarteko entzute fasean, gauzak hobe daitezke, hobe daitezke eta faktible izan daiteke eta gu beti diogu prest gaudela hitz egiteko.
eta bizilagunek afekzio larriren bat baldin badaukat eta ez badute zer esan, etorri bileretara. Baina nik oro har uste dut hasierako plan honek ez duela zerikusirik plan honekin, asko betu dela, guztiek esan beharrekoa entzun dela. Eta hau bizilagunen plana dela. González jauna. Egunon berriro. Debatimos una moción que solicita la convocatoria. Gaur eskatzen da deialdi bat egiteko, eskaera loteslea egiteko APOari buruz. Sakonki aztertu dugunean mozioa ikusi dugu, badela gezur batzuk eta faltsukeria batzuk ere bai. Getxoko herritarrek parte hartu dute jada aktiboki, modu ordenatuan eta egituratuan APOaren lanketan parte hartzeko prozesua aitzindari batean. Prozeduraren hasieratik, APOa berrikusteko prozeduraren hasieratik, Getxoko udalak hartu du bere konpromisoa parte hartzearekin. 2012an, alkatetxaren dekretu bidez onartu zen herritarrek parte hartzeko programa. Helburu zehatz batekin herritarren eskubidea bermatzea, hirigintza erabakietan esku hartzeko. Ez da dekoratiboa izan, handizalea izan, sakona izan da eta etengabea denboran. Diseinatu zen planaren fase bakoitzean egoteko aurretiazko diseinuetatik onespeneraino eta mekanismo asko artikulatu dira parte hartzeko lantaldeak egon dira, konferentziak egin dira prestakuntzarako herritar guztiei zuzenduta, esposizio publikoak, alegazioen bilketa, material didaktikoa eta argitalpenak online besteak beste. Eredu hau harago joan zen, legezko minimoetatik harago joan zen, legeriatik harago eta 7 parte hartzeko fase egon dira. Eta horrela herritarrek aukera izan dute iritzia emateko, proposamenak egiteko eta aukerak aztertzeko eta gainera bere proposamenei erantzun zaie teknikarien aldetik. Este proceso ha sido transparente y público. Gainera, prozesua gardena eta publikoa izan da, eta informazio guztia eskuragarri egon da kontsultatzeko eta eztabaidatzeko. Idatzi dira berariazko txostenak herritarren parte hartzeari buruz, eta horiek gehitu dira dokumentazio ofizialera. Eta zer lortzen dugu horrekin? APO errealistagoa, egokituagoa premietara eta hobeto konektatua premietara. Ez da perfektua plana, baina eraikuntza kolektiboaren emaitza da. Horregatik, bidegabea da mozionetatik esatea herritarrei ez diegula jaramonik egin. Ematen du parte hartzailea dela, baina mozioa oinarri akastun batetik abiatzen da, faltsukerietatik abiatzen da eta gezur batzuk ere esaten ditu eta pena da. Izan ere, hirigintzari buruz eztabaida arduratsua izan behar da, eta guztiz ere aurkezten zaiguna kontsigna batzuk dira, diseinatuta daudenak alarmatzeko eta nahasmendua sortzeko arrazoirik gabe eta funtsetik hasiko naiz. APOa urte askotako emaitza da, plangintzaren emaitza da eta ebaluazioaren emaitza ere bai. Dokumentu honen helburua da antolamendua diseinatzea udalerri honetan eta ez esaten den bezala gobernu taldearen apeta. Ez da espekulazio tresna ere. Mozioak esaten du badodela 200 familia bere etxea galduko dituztenak eta hori faltsua da. APOak ez du eraispen hori aurre ikusten jabetzaren gehiengoaren onarpenik gabe, eta are gutxiago bermerik gabe. Distortzionatu egin da errealitatea, eta horrez gain, baserri historikoak aipatu dira, baina eraikin horiek ez dute inolako babes patrimonialik, eta horitako asko aldatu dituzte jabeek urte hauetan, eta balio arkitektonikoa, kulturala edo etnologikoa galdu dute horrela. Eta ezin dugu utzi, historiko etiketa modu arbitrarioan erabiltzea, zilegi den garapen urbanistikoa geldiarazteko. Horrez gain, esaten da, uholde arriskua areagotuko zaiela 9.000 pertsona baino gehiagori. Guztiz kontrakoa, APO honek neurri aktiboa jasotzen ditu jokabide hidraulikoa kontrolatzeko. Eta jarduketa asko egongo dira, lehen goratze medioambientala eta beste jarduketa batzuk eta zuzkidura kentzeari buruz eta galtzeari buruz, komeni da argitzea, batzokiko patioa dela eta jabetza hori pribatua da, ez zuzkidura publikoa eta izuzen ere APO honekin planteatzen da espazio pribatu hori publiko bihurtzea erabilera publikorako. Gainera, eskola zuzkidurak eta gizarte zuzkidurak handitzen dira. Eta hori ikus daiteke Aizarrotan eta Dramarin besteak beste. Badago beste argudio bat mozio honetan eta hauze da. Lehenesten da etxebizitza librea publikoaren aurrean. Gutxieneko kopurura mugatuz. Hauze da lehenbiziko APOa alokairurako espazio bideratuko duena. Eta legez ezarritako minimoak gaindituko dira. Eta horrez gain esaten da gizarte espazioak galduko direla trinitarioetan eta nagusien etxean eta gizarte zuzkiduretan. Ez dira kentzen baizik eta berrantolatzen eta horrela herritarren eskaerei erantzungo zaie.
Eta esaten da, beteko dela landa lurzorua Andramarin, eta APOak benetan sailkapenaren alde egiten du. Ez urbanizagarria den landa lurzoruaren alde egiten du. 2 milioi metro kubiko baino gehiago egongo dira horrela askorrin, eta aurrekarik gabeko jarduketa dago Euskadin. Eta esatea landa ingurua edo inguru naturala suntsitzen dela, esan nahi du, ez direla ondo irakurri dokumentuak, eta badago beste argudio bat, ulertezina dena. 400 etxebizitza eraikitzea 7.000 biztanle galdu dituen udalerri batean. Hain zuzen ere, erronka bat da demografikoa. Etxebizitza batzuk utzik daude, batzuk ez dira irisgarrian, gaizki daude, ez dira premietara egokitzen edo prozedura judizialen menpe daude. Azkenik, esaten da, Eusko Jaurlaritzak eskatu duela zenbait akats zuzentzeko. Besterik gabe ohar teknikoak igorri ditu, hori delako prozeduraren parte. Termino. Bukatzera noa. APOa posgarria da eta gainera oneritzia jaso du. Eusko Jaurlaritzaren dagokion batzordearen oneritzia jaso du. Gero jarraituko du. Beste norbaitek? Benito jauna? Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Nire apur bat larria iruditzen zait esatea gezurrak esaten ari direla bere mozioan. Ez esan ez zeintzuk diren gezurrak, eta batez ere kontuan hartuta, ez dutela eskubiderik erantzuteko, eta horregatik, ez zait egokia iruditzen. Parte hartzeko araudiari dagokionez. Sozialisten bozeramaileari, trikimailu hori zarra da, beste alderdi batzuek gobernatutako beste udalerri batzuekin konparatzea trikimailu ezaguna da eta EH Bilduko bozeramaileak desmuntatu du. Are harrigarriagoa da, zuek hori esatea justifikatzeko APOarekin bat egiten duzuela eta konparatzea 2001koarekin. Beitu, 2001koa baino bea da, eske 2001koa zuek ere onartu zenuten, zuen aldeko bozkarekin, EAJak eta PSEek alde eta PPek abstentzioa, beraz, eragile berberak zarete, antzeko eragileak ditugu. Prozesu parte hartzailea ez da izan oso egokia alegazioen prozesuan, behintzat horietako asko blokean ukatu ziren eta ezitzaileen alegatzaileei jakinarazten zein zen erantzuna. Nik ez dakit gaur egun erantzuni jaso duten edo ez. Baina denbora luze igaro zen, zeinean alderdiok bagen eskizkien erantzunak eta alegatzaileek ez zekiten onartuta edo ukatuta zeuden bere alegazioak. Eta etxebizitzari dagokionez 2025an oraindik ere argudio bezala erabiltzea etxebizitzaren arazoa konpontzeko eskaintza areagotu behar dela, benetan txantza dela ematen du. Batez ere kontuan hartuta zer bizi izan dugun burbuiarekin. Etxebizitzaren egoera getxon ezin da horrela ebatzi. Kontrolatu behar da, besterik gabe. Utzik dauden pisuak, zer gertatzen da, 900 dira. Kanona, tentsio dunak diren guneak, gune tentsio dunak, hori guztiak ukatu dituzue pleno honetan. Eta gainera, asko ukatzen dituzue goi mailako instantzietan. Besteak beste, kongresuan, zeinean proposamenak egiten ari diren, pisuak eta etxebizitzak bizitzeko erabiltzeko eta ez espekulatzeko. Eta hori da benetan egoera hau konponduko duena, etxebizitzaren egoera, eta ez eskaintza handiagoa. Gehiegizko eskaintza kasu honetan. Izan ere, sektoren garapenerako, eta hori esan genuen jada osoko bilkuran, eta oraindik ez dut erantzunik. Sektoren garapenerako jarrai daiteke, goiko Andramariko sektoreak eraikitzen 4 eta 5, eraikitzaileek garatu gabe babeseko eraikuntza guztiak 2 eta 3 sektoretan, eta hori egia da. Minimoa 175 delako. 175 delako eta 175 horrek kanpo uzten du alokairu etxebizitza eta tasatutako etxebizitzaren parte handi bat. Beraz, babes ofizialeko etxebizitzak eta alokairuko etxebizitzak interesgarrienak direla. Promozio publikoaren menpe egongo dira, ez da esfortzurik egin eta ez da inolako esfortzurik eskatzen sustatzaile pribatuentzat. Eta hortaz, APO hau akats historikoa izango da. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, decía el Alderdi Popularrak esan du, planteatzen diren neurri guztiak edo aukera guztiak ez direla egingarriak eta utopia bat direla. Bueno, son importantísimas y así se está demostrando, pero es verdad que no.
oso garrantzitsuak dira eta hori erakusten ari da, baina egia da ez direla nahikoa eta hor noa gakora. Naiz eta Elkarrekin Podemosek ukatzen duen, lotuta dago eraikuntzarekin, etxebizitza eraikitzarekin. Eta beste kontu bat esan du faltsua dena, esaten da, etxebizitza eskaintza retraída dagoela, gaztelaniaz esaten den bezala, ez. Datuak ikusita, etxebizitza eskaintza pribatua alokairuan, inoiz baino handiagoa da. Zergatik? Inoiz baino errentagarriagoa delako, eta hori da errealitatea. Datuak besterik ez dituzue egiaztatu behar. Zeintzuk dira horren guztienen arrazoiak? Familien atomizazioa batetik. Bestetik zahartzaroa edo bizi luzetasuna. Bizitzaropena handitu da eta lehen gehiago mugitzen zen etxebizitza eta migrazioa ere oso garrantzitua da, pertsona asko heldu direlako eta gainera etxebizitzarik ezak, gauza hauetarako etxebizitza ezak areagotzen du presioa eta hortaz logela larrialdia sortzen du. Hemen eta beste Europako leku batzuetan gertatzen den bezala, zergatik ez dagoelako etxebizitzarik. Eta hori da ondorioa, eta horretara heltzen dira aditu guztiak. Herritarren plataformak esandako proposamenean erronka demografikoa aipatzen da, eta hori zeharkakoa da. Erabat garrantzitsua da, eta hori ere kontuan hartu behar da etxebizitzaren eremuan. Jakean jarriko duelako Euskadi, bizi kalitatea eta ongizate estatua mantentzeko. Etxebizitza behar dugu. Eta bai, konponbidea dago. Jende gutxiago dagoenez eta egongo denez jende gutxiago ez dugu egingo, bai, konponbide bat dago. Harrera gizarte bat gara. Gure merkatu ekonomikoak behar du. Gure enpleguan sortzaileak gara eta hori behar da, beraz. Erakargarriak garenez harrerarako zer behar dugu? Argi eta garbi, etxebizitza behar dugu. Baina jakitun izan behar gara, etxebizitza hori ezingo dela eraiki soilik udal ekimenetik edo ekimen publikotik, bestela esan da. Eta logikoki, ekimen pribatua egoteko kontuan hartuta arauketa asko dagoela, izan behar da errentagarria ekimen pribatuaren zat, bestela ezinezkoa da egitea. Eta argi eta garbi, eremu publikoarekin bakarrik ezin hori lortu. Esan da, ez ditugula behar beste 4.000 etxebizitza zeinetik, zeinen artean 3.000 baino gehiago babesekoak izango diren, zein da zuen aukera? Zein da EH Bilduren aukera? Egia da Alderdi Popularrak esandakoa? Lepo bost gauza eskatzen dira, eta osoko emendakina egiten duzue, baina ez dugu beste aukerarik entzun. Zein da udalerri honek behar duen etxebizitza kopurua? Badakizue zein den oraingo eskaria? Badakizue zein den babeseko eskaria? Badakizue zeintzuk diren gazteen datuak, joan behar direnen datuak? Bizitza proiektua hemen egin ezin dutenen egora ezagutzen duzue? Nola ez dugu eraikiko etxe bizitza? Eta ukatzera noa, orain lan egiten ari da. Ikusteko ez garen izan handizalegiak esan dugunean bi eren babesekoak izango diren. Ez gara minimoetara joan, baizik eta maksimoetara, eta hori berrikusi behar da, eskerrik asko. Bildosola jauna. Bai, bueno, ez naiz hartuko detaileetan, izango dugu debatea apo onartzera etorriko denean, baina denbora luze emango nuke gauzak erantzuten. Eta bai, hemen deno dakigu erabat legezkoa dela herri galdeketa deitzea. Euskal Autonomia Erkidegoko toki erakunden legeak eta herritarren parte-hartzeari buruzko dekretuak garrantzi bereziko kasuetan, hau da, horrelako kasuetan, baimendu egiten du. Toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legearen 71. artikuluak ere jasotzen du eta baimendu egiten du. Ez dago lege eragozpenik. Hemen falta dena eta argi geratu da, borondate politikoa da. Ez dago presarik datozen urteak markatuko dituen plan bat gaizki onartzea justifikatzeko. Ez dago inolako presarik. Ez dago itzakirik milaka herritarri entzungor egitea beraiek bizi nahi duten udalerri ereduari buruz erabakitzea bezain oinarrizkoa den gauza bat eskatzen baitute. Ez dago inolako presarik. Gaur berriro ere, beste zerbait egiteko aukera zegoen eta badirudi ez dela aukera hori hartuko. Gure ustez, ausartek izan barzarie eta mozio honen alde bozkatu behar duzue. Kontsulta babestu behar duzue. Ireki dezagun benetako parte hartze eta legitimizazio demokratikoko prozesu bat. Izan ere, apo inposatu batek gatazka sortzen du, baina adostutako apo batek aldiz etorkizuna sortzen du. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Andrade jauna. Sí, gracias.
Eskerrik asko alkate anderea, eta bai, gu ados egon gaitezke esandako gauza batzuekin. Informazio akats bat egon da, hitzaldi batzuk egon ziren, kiroldegietan eta zeinetan erdia zen entzuten. Bai, ez zen oso egokia izan eta komunikazioa ez zen oso egokia izan etorkizuneko planaren inguruan. Baina horrez gain, auzokide askok ez dakite zenbateraino aldatu den plana, behin betiko honesteko proposatu da osoko bilkura honetan, eta pertsona batzuek ez dituzte aldaketak ezagutzen, informazio horik egon ez delako, eta nik uste dut, jendeak jakin behar duela zer gertatzen ari den, eta zer dagoen plan honetan. Ni ez nahi sartuko eztabaidetan, ez dut esango zer den gezurra edo zer ez, baina gustatuko litzaidake esatea beti esan duguna. Hasierako onespenetik esan genuena errepikatu nahiko nuke, Getxoko herritar guztien esku gaude, hori egin genuen presio taldeekin bezala. Planaren hasieran hori egin zuten eta lehen esan den bezala, konponbide bat eman zitzaien, eta herritar guztien eskura gaude, konpontzeko edo posible bada, behin betiko honetzi aurretik ez dakit honetziko den, asko atzeratzen ari delako, in eternu atzeratzen ari delako, ikusiko dugu zeo zer egin daitekeen berriro ere esaten dut, guztion eskura gaudela. Eskerrik. Sí. No tenéis. Ez dago erantzuteko txandarik, herritarrek ezin dute erantzun. No tenéis segundo turno. Ez duzu bigarren txandarik erantzuteko, ez. Tenemos una... Osoko bilkura amaitu ostean, beste parte bat daukagu galdezkeak egiteko, eta hor, nahi izan ez gero, aukera duzu galdezkeren bat egiteko, noski. Ados. Sí, bueno, continuo... Jarraituko dut. Bukatu dut esanez, apo hau, posgarria izan dela, ingurumenaren alorrean zoriondu gaituzte, eta gainera Eusko Jaurlaritzako lurralde batzordearen oneritzia jaso du. Hala, kontsulta publiko loteslea eskatzen da, eta esan behar dugu posibles dela legalki. Hala, tokiko Euskadiko erakundeen legea kasu batzuk esartzen ditu kontsulta lotesleak egin alizateko, eta hau ez da horietan sartzen. Gainera, badago, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Gorenaren epai bat, argi uzten duena, apoa bezalako tresna batek eragiten diola udalerri osoari eta ezin dela kontsulta loteslerik egin horren inguruan. Eta ematen du nahiko argia dela, sustatzaileak apoaren aurka daudela eta hortaz, defendatzen dutela eta sinesten dutela hobe dela indarreko apoa proposamen berria baino. Oso argi geratzen da, gaur aurka agertzen direnek ere esaten diotela Getxoren etorkizunari ez. Getxoren apoari ezetxe esatea ez da simbolikoa, ezetxe esatea da ingurumen lekuen edo gure espazio naturalen babesari eta ez plangintzari. Etorkizunera begiratzen duenari erantzukizunez. Ezetxe esaten dutenek ez dute defendatzen 2 milioi metro karratu landa izareratzat zailkatzea eta berriro ere proposatzen dute urbanizagarri izatea. Esaten diote ezetz txaletak kentzeari denon guneetatik eta ezetz esaten diote ingurumena eta ingurunea babesteari eta privatizazioaren alde agertzen dira. Horrez gain, etxebizitza publikoak egongo dira, gutxienez 750 izango dira eta 3.000 babes publikokoak izango dira, eta 700 baino gehiago alokairukoak, eta ezetxe horrekin esaten dute ez dela beharrezkoa lurzorua jaitzea babeseko etxe bizitzaren txat. Horrela kontuan hartu gabe gazteen premiak eta Getxoko familia askoren premiak orain, etxe bizitza duinik ez dutenak. Horrez gain, inbertsio pribatuari ezetxe esaten diote, eta nahiago dute udalak hartzea bere gain erantzukizun hori, naiz eta baliabide hori beste gauza batzuetara bidera ditzakegun. Ezetxe esaten diote baserrien babesari eta beste eragaikuntza batzuei gure ondarearen parte direnei. Eragotziz horiek egokitu alizatea eta denboran mantentzea eta laburbilduz, ezetxe esaten diote apoa araudira egokitzeari eta egungo premietara egokitzeari. Nahiago dute indarreko apoa mantentzea, 98an idatzi zena, 30 urte baino gehiagoko ideiekin eta eraikuntza masiboan oinarrituta dagoena. Eredu horrek porrot egin zuen eta batzuek oraindik ere defendatzen dute, naiz eta haiek ez duten aplikatzen eta egiten badute, akats egiten dute eta porrotitzela lortzen dute. Azkenik, guk eredu errealistaren orekatuaren eta berrikusgarriaren alde egiten dugu. Ez du dana usten urbanismoaren alde, baina ez du urbanismoa ukatzen.
eremu guztietan pentsatzen du, eta guztie daukate garrantzia berbera, mila esker. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu, kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin batera galde eskaeren atalera pasatuko gara. Entramos en la parte de... Sartuko gara orain galdezkeetan. Bat badauka. A ver, idazkari jauna. Lehenengo zinegotziera da bakarrik. Galdetu diet, balin badaukate, ez daukate, orain publikoaren txanda izango litzateke, publikotik nork, momentu bat, nork hitz egingo du publikotik? Bale, bi pertsonak, bale. Bi pertsonak hitz egingo duzue publikotik. Beraz, egingo dugu orain, prozeduarekin jarraitzen dugu, bale? Etenaldia egiten dugu, 10 minutuko etenaldia, eta bi pertsona horiek parte hartuko dute publiko moduan. Eskerrik asko.
Bueno, emango diogu hasiera herritarren parte hartzeari. Zeinek parte hartuko du, ¿quién va a participar? 2 personas. 2 pertsona, 3, oso ondo. Mesedez, hurbildu, jongoenaga, hasi. Entonces, esta vez, le vuelvo a decir cuáles son las condiciones. Tiene 2 turnos, ¿sí? 2 txanda dituzu, 5 minutuko eta bikoa. Puede utilizar los 2 turnos. Biak erabil ditzakezu aldi berean edo banatu. Pero voy a ser estricta con el tiempo. Baina zorrotza izango naiz horrekin. Norbaitek interpelatzen bana bigarren talde txanda edo? Ez. Niri zuzendu, nik erantzungo dizut, ez da eztabaidarik irekiko orain. Y las concejales, y se dirige a mí. Zinegotziek ez dute hitzartuko, niri hitz egin eta nik erantzungo dizut alba da, eta bestela, bilera batera gonbidatuko zaitut, eta besterik ez. ¿De acuerdo? Bien, bueno, egunon de nuevo. Egunon berriro ere. Bueno, lo que quería decirle a usted es que en nuestra moción... Lehenik eta behin zera esan nahi dizu, plataforma honek mozionen bitartez, se han, digamos, acomodado más que otros a ello. zera nahi izan dut, talde batzuk gehiago akomodatu dira beste batzu baino. Herri kontsulta bat eskatzea. Era pues conocida más o menos. Gure iritzia ezaguna zen, besteena ere bai ez dara etorri apoaren aurka egitera, baizik eta udalbatza konbentzitzen saiatzera. Hau oso garrantzitsua delako eta merezi duelako parte hartze prozesu batetik pasatzea, benetako parte hartze prozesu batetik eta gero herri bozketa bat egitea. Gustatuko litzaideke gehiago entzutea, zergatik den hori ona edo txarra, plana bera getzo nahi duen horretara gokitzen den ala ez, entzun ordez. Eta esan nahi dizut baita ere interbentzio batzuk egon direla esate baterako, bozeramaile sozialistarena, eta badirudi saiatu dela gure argumentarioa alderdi politikoren bati egostea. Gu kontsiderazio guztia hartzen dugu, partidu politiko guztiekiko, eta gure plataforma honetan, sometidos o vinculados a algún partido político se equivocan. Gure plataforma hau ez dago alderdi politiko bati vinkulatuta. Es en el electoral del asunto. Me ha gustado mucho la exposición del Grupo Popular. Asko gustatu zait alderdi popularrak esandakoa. Después de esa exposición me hubiera gustado que lo... Baina gustatuko litzaidake en el apoyo a la moción, porque de alguna forma, pues, a diferencia de otras intervenciones, pues parece que se han preocupado en... Bueno, beste interbentzio batzutan ez bezala, badirudi saiatu direla, herritarren alderdi hori kontutan hartuta, baina honi baiezko emanda demostratuko lukete esandakoa. Y hablando estrictamente de lo que hemos venido aquí, de la... Eta gure interesara mugatuz, bueno, el grupo de OJPNV... EAJPNV taldearen kasuan, con palabras que creo que no vienen a cuento para una plataforma... uste dut erabili dituztela hitz batzuk ez datozela bat gure plataformaren iritziarekin. Gauza da nahi izan dutela erakutsi hau 2012an egin zela, herri parte hartze hori 2012an suertatu zela. Bai, prozesua itzindaria izan zen, baina nik ez nuen beste inor hortik ikusi. Pertsona asko denbora luzez egon ginenan, lan handia egin genuen, ondorio askotera ziren. Se ponga como se ponga el grupo del PNV... Eta esaten delarik ere, AJ-tik, hau ezer esan geratu da. Estuve allí. Y de esto no hay nada en el nuevo plan. Nada de lo que la ciudadanía en aquel proceso pionero del 2012 participó. 2012ko prozesua aitzindari hartan ateratakotik ez zaigu ezer gertatu eta txaituzte gehiago entretenituko. Eskerrik asko. Bueno, yo le tengo que agradecer... Nik eskerrak eman behar dizkizu lehenik eta behin. La moción ciudadana, que tenemos esa figura, con lo cual... Eskerrik asko mozio hori ekartzagatik. Agradecerle que hayan podido hacer su exposición y bueno, lo que sí... Eskerrik asko azarpenagatik eta berriro diot. Me ha preguntado, ha subrayado la consulta popular, ustedes piden una consulta popular vinculante. Herri kontsulta lotesle eskatzen du zue. No lo permite la norma, no lo permite la ley.
legeak edo araudiak ez duelako ahalbidetzen, baina zera esan nahi dizuet. Apo hau ez da idealena, baina hau da adostasun handiena lortu duena. Eta parte hartzeko modu desberdinak egon dira herritarrentzat, urte guztietan zehar. Y creemos firmemente que de momento este es el plan en el que, en Getxo se podrá vivir, trabajar. Eta guk plan bat nahi dugu Getxon bizi alizateko, gozatu alizateko eta lan egin alizateko, eta plan honekin oreka hori mantentzen da, eskerrik asko. Kaixo, egunon. Izena emango diazu? Bai, esaten nahi nintzen. Ez dizut. Bale. Begoña Zorrozua Elberdin. Getxokoan? Eta orduan, ni bakarrik galderak zehatzan nahi dituz egin hemen. Eta erantzuna zehatzak eskatuko nuke, mesedez. Lehenengo eta behin, zeren beti kezka hori eduki dut, Zabalako patio batxokirena ulertzen dugun bezala, noiztikan da propiedad privada esaten dana. Hori bat, ze urtetan izan da. Eta gero bestea da, benetan esaten duzutenean, nik hemen entzun dutena, nik ez naiz edozein partidot ez nago militantea. Kidea, bakarri getxoztarra naiz. Eta gero, esaten duzutenean, publikora pasako dala, nahi nuke jakin, publikoa osoa patio hori edo etxe bizitzak egingo duzute barnen. Eta etxe bizitza barnen egiten balin bada, usten duzute benetan ikastetxe badagola eta bakarrik arnazgune bat daukagula erdigunean, benetan zer, galdera horiek dira. Erdigunean zenbat daukagu arnazguneak. Iribar, zeren hor jolasteko eta hori dana erabiltzen dute herri guztiak, hori bat. Eta beste horiek esan dizuten, nik ez dut nahi. Baina erantzuna zehatza nahi nuke, mesedez, bale? Datuak ari dira hemen esaten, noiztik dan pribatua, esaten dute, desde la restitución de los bienes incautados, 1978 ingur aurretikan, ez? Ahí se restaura la propiedad de los bienes incautados en la guerra civil. Orduan, gerra zibila baino lehen bazan, bai? Orduan, nik nahi dutena esan hemen, eta argitu nahiko nukena, da dataze aparte, hori jabego pribatu bat da. Eta jabego pribatu horrek, kasu honetan, batzokiko patioa da, ez Zabalai eskolako patioa, batzokiko patioa da, batzokiak egiten duena da, landu eta bermatu herritar guztiak erabiltzea patio hori. Urteetan zehar darama hori egiten, bai? Orduan, oraingo bai apoak eta baita etorkizunekoak ez ditu baldintzak aldatzen, eta ikusiko du jabego pribatuak, ikusiko du zer nahi duen egin bere patioarekin, bai? Hemen planifikazio bat dago, eta planifikazioan arabera halko du egin gauza bat edo bestea, baina berak erabaki beharko du. Momentuz, eta urte asko eta askotan, batzokiko patioa elkarte guztiek, herritar guztiek erabiltzen dute, elkarte guztiek erabiltzen dute, kirol talde guztiek erabiltzen dute, eta nik uste dute denak daukagula aukera patio horretaz gozatzeko. Hori da jarriko nukela mai gainean. Eta jabetza, bai, aspalditik da jabetza. Aspalditik. Eta eskubideak, dauzkaten eskubideak dira, beste edozein jabego batek daukan bezala bere lurrarekin. Eskerrik asko. Bai. Egunon, Inigo Alaskibor naiz,
Algortakoa, Algortan beti bizi izan naiz, eta orain dela hilabete batzuk beste bulegoan galdera batzuk egin nituen eta oraindik zain nau. Bueno, hace unos meses hice unas preguntas. Aurreko eraikinean, galdera batzuk egin nituen duela hilabete batzuk eta oraindik ez dut erantzunik jaso, badaki galdera txarrak izan zirela eta hemen egon zela jentea ofenditutzena. Baina nik ez nizuen zuzenean hitz egin pertsona bati edo besteari, baina berriro diot. Apoa kirastuna dela. Herritar modura zera jakin nahi dut. Zer dago honen atzean? Ze konpromiso ditu udalak enpresa pribatuekin ziur badituela, itxita gainera. Nik ikusi dut hemen jendea asaldatzen dela, baina oso galdera argiak dira. Konpromisorik itxita duzu enpresekin, badago interes partikularrik udalan, hau gauzatzeko, zergatik ez duzue. Egiten herriei, herritarrei, zergatik ez da egiten. Bildurra dago, maltzurkeria dago, zer dago horren atzetik. ¿Qué hay detrás de eso? ¿Hay oscurantismo? Oskurantismoa dago, ez, erantzunak nahi ditugu, hemen, norbait ofendituta egon batzen, behar bada, azalpen ona eman behar delako da, hemen ez da azalpen honik emon. Aurreko apoak gaurko egunerako zaharkituta geratu dira. Biztanle gutxiago gara, gero eta aurgitxiago ditugu, ni baby boomeko belaunaldikoa naiz. Eta Orduliz, Opela, beste toki batzuetara joaten ari den jende edo berangora joaten ari den jendea ona bueltatzen nahi duzue. Badiru dizuen interesa zera dela, 1.000 biztanlera iristea, dirua sartuko delako udalarentzat, eta ondo etorriko litzatekelako ziurrenik. Os aseguro que como hagáis el plan general urbano y tapicéis Azkorri de cemento. Apoa gauzatzen baduzue eta Aizkorri tapizatzen baduzue zementuarekin, porlanarekin, uholdak etorriko dira. Lurrak ez duelako urrori zurgatuko. Beraz, arazo larriak izan ditugu bai ala bai. Ez dakit zein konpromiso izango duzuen itxita ziur baten bat dagoela eta zein bildur duzuen bozketa bat egiteko. Abotsa ematen, jendeari. Hori jakin nahi nuke eta ia argi esan dezakezu. Bueno, eskerrik asko abotsa emateagatik. Zuri, eskerrik asko. Bueno, se nos hacen preguntas muy concretas. Bueno, oso galdera zehatzak egiten badituzue, ofenditzen naiz eta asko, zerbait insinuatzen egotea. Hemen interes pribatua daudela tartean, edo plan hau interesengatik ateratzen ari garela. El interés principal para sacar este plan es que tenemos un plan vigente desde Kontua da, duela 20 urtetatik indarrean dagoen plan bat daukagula. Eta ez da, bat ere egokitzen Getxostarren beharri izanetara, ez behintzak gaur egunekoetara. Eta legeak aldatu dira, baina gu ez bagara egokitzen eta plana ez badugu egokitzen lege berrietara, berriro ere, aurreko plana sartzen da indarrean. Eta zein da aurreko plana? Aizkorri porlanez betetzea, txaletekin. Zer egin dugu? Lan espazio bat ez sartzea, berdeguneak ez sartzea, bere garaian, beste irigintza modu bat zegoelako. Zein da interesa? Egokitzea eta egokitzea. Egungo behar izanetara egokitzea eta etorkizuneko erronketara baita ere. Eta aukera bat ematea, hainbat eta hainbat Getxostarreri eta Getxotik kanpoko pertsonei, bertora etorri nahi dutelako bizitzera eta lan egitera. Getxon lan egin alizateko. Aukera asko galtzen ditugulako Getxon. Enpresak etortzeko, zinsortzeko, momentu honetan ezin delako horrelakorik eskaini. Momentu honetan ezin dugu hemen lan egin eta bizita, hirugarren puntua, ezin dugu Getxon gozatu. Con un equilibrio entre el urbanismo y el medio ambiente, con las zonas verdes, con las zonas de disfrute. Ezin dugu berdegunerik izan aldi berean, aiziarako gunerik ekipamenduekin ikastolak, ambulategiak, poligiroldegiak, kulturzentroak.
Horrela bizitzea gustatzen zaigu Getxo nire ustez ezta, eta hori da hain zuzen ere nik nahi dudana, eta nondi dator behar izan hori? Ba egokitzeko beharretik. Lege berrietara egokitzeko beharretik. Behar izan berrietara egokitzeko beharretik. Ez da legegintzaldirako plan bat. Belaunaldi oso baterako plana da. Bizi ahal izateko. Gure gazteak, gure seme-alabak, hemen geratu ahal izateko. Eta joan behar izan ziren eta bueltatu nahi duten pertsonen kasuan asko direlako, ba horiek ere egin ahal izateko. Eskerrik asko. Amaitutzat ematen dugu osoko bilkura.